Arratsaldeon Mungiako udal pelota lekutik, munduko pilota batzarrak antolatutako Binakako pala txapelketako finala jokatuko dute une batetik bestera, Fustok eta Ibai Perezek, Gaubeka eta Imanolen aurka. Otsailaren 24an ekin zioten txapelketari, aurtengoa 10. ekitaldia izango da, eta onenak iritsi dira. Sistema bitxia ezarri zuten duela 2 urte, aurrelariak eta atzelariak partidu oro txandakatuz denak denen kontra bikote ezberdinekin jokatzea lortu zuten, eta inoiz baino ustuagoa omen da horrela finalerako txartelak banatzea, eta horixe egin dute aurten ere. Borroka latza izan da, 3 aurrelari eta 3 atzelari puntu berekin amaituta azkenean tanto kopurura jo behar izan dute, eta azken jardunaldira arte etzen ezertxo ere erabakita gelditu. Aurrelarien artean, Gaubeka eta Fustoz gain, Nekol ibili zen azken unera arte gaur hemen izateko eskubidearen bidea zabaldu nahian, baina azkenean kanpoan gelditu zen, eta atzelarien artean gauza bera, Imanol, Ibai Perez eta Silvan Prefelen artean borroka latza, eta azkenean Frantziarra gelditu zen kanpoan, eta aurtengo txapelketan jokatu gabeko partida izango da gaur. Fustok eta Ibai Perezek, Gaubeka eta Imanolen kontra jokatuko dutena. Mikel Aierbe, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. 2012ko palmaresa begiratu ezkero, antxe azaltzen da gure Mikelen izena hain zuzen ere. Gaubekarekin bikote osatuz, Altadil eta Lujanen kontra irabazi baitzen duten, egun handia gogoan geldituko dena. Bai, irudi, bai, gaina beti fronto jontan etortzen aukenian, beti, bueno, oso rekuerdo onak etortzen dituk, eta bai, bueno, ua pasauan, eta aber gaur ze partidu guzti duen. Fustok 4 aldiz irabazi du txapelketa hau, Imanolek 3 bider, Esteban Gaubekak birritan, eta oraindik irabazi gabe dagoena Ibai Perez. Benetan berriena bera da, jokatzeko aukera aurten baliatu du, finaleraino iristeko, eta egia esan, Mikel, bi bikoteak sendoak, ezaugarri ezberdinekoak, baina bakoitzak bere ezaugarriak ditu, eta partida orekatu aurre ikusten da alzaurretik. Bai, hori, dudik gabe, hasiera batean behintzat ikuskizuna ikusteko aukera asko daudela uste diu, bi bikote oso sendo nik uste diatek gaina jokatzeko era hau da, bueno, azkenean justu adek, eta lau hau ditu txabeketako pelotaik onenak. Eta bai, Imanol danek nik uste da frontoiontan alde handiza maratatzen dik, beste bigarren atzela jakin, Estebanek beti esaten duen bezala frontoi Luzianek goraka daiten di pixkat, Fustoi urrea ditezako, eta bestiak zezan, Fusto horre nausi zioak azkenen urte hauetan, eta atzian Ibai goraka ez, geota goro zioken atzela ja, banakako irabazidik, joku puntu handian, final handia. Sakea korri, agindu du zozketak eta pelota aukeratzen ari da Ibai Perez. Kezkarik handiena Sestaokoarentzat sakea izango da, lehengo aste artean egin zuten pilota aukeraketan aurrez partidotxoa jokatu zuten bi bikote hauen artean, urdinek irabazi zuten, bi eta huts aurretik ibili ondoren gero estu hartu zituzten, gutxigatik erabaki zen, baina Ibaik gero esan zuenez oso gaizki sakatu zuen, eta behar badak kezkarik handiena horixe izango du, Mikel. Bai, frontoio gaine oso txarradek, o zailadek, txarra baina baino zaila ateatzeko, karo, 12tik ateatzei, hau este frontoi motxeko sake bat bezala, pelota astindu berraziok, eta geho fronti zerritik beraka pelota jetxiten dek, normala baino gehiago. Orduan hor bildurrez ibiltzea askotan, eta garo, bildurrak ateatzeko garaian ez ditu bate honak. Eta geho ondoni Imanoltzekak sake ondo moldatzen dana, da orduan gaur sakiak garantzia ondiza marrakikoik. Lau pilotariak prest, giroa beti bezain ona hemen pilotaleko honetan, palazade amorratuak dira betidanik herri honetan, eta ostiralero oso sarrera onak izan dituzte txapelketako
orain arteko 6 jardunaldiak bertatik bertara ikusteko, gaurkoa 7. eta azkena izango da. Aurkariari sakea eskura ez ematea izango da, bai Ibai Perezen eta bai Imanolen burua usteetako bat. Ikusiko dugu zenolako hasiera duen partidak, baina lehengoan ez dakit lauretako nork Ibai Perezek uste dut esan zuela oso garrantzitsutzat jotzen zuela lehendabiziko seta irabaztea. Bai, gero finaletan ondo hastiak betire lasaitu urduritasun hori kentzen dik eta alderantziz bestiei, puntutxo bat urdurio jarriko ziok, ezta? Baina bai, sakian ikusita zer bida ben hor, behintzat nola ala, baino kendu. Hori garratzitu izango dut. Bostak eta minutu bat. Hala, finala hasi da. Ibai Perezen sakearekin. Gaubekak erantzun dio, Fusto 7. kuadro parean jarrita. Ezkerrez, orain arteko 2 pilotaka da, Imanol. Estebanek 2 eskuekin palari helduta, ondo atzeratu du. Ibai Perezen 2. pilotaka da hoxe. Aztertu egin zaio Sestaokoari. Kanpora joango da, lehen dabiziko tantoa, urdin, pelotpeatutako tantoa, Mikel. Bai, horrengo tanto izateko, hor Fusto eta Gaubeka sartu ditu tikitaka hortan, da Ibaiek, bigarrengo pelotek utze ziana, eta eskerpa eta askokin kanpo botadik. Lenguan oso posti zegoen, Esteban Gaubeka aspaldiko partez, minik gabe jokatzen ari zelako, eta ikaragarrizko gogoarekin gozatzen ari zen sufrikario handia pasa eta gero. Bai, hori, beti eukik sorbaldako arazo hori eta beti jokatzen jarraitu dik, baina beti arazoak emantzi ziok. Bai, Imanol estegarkia zio. Sake laburra atera du, Bilbotarrak eta lehen dabiziko tantoa hauxe izango da gorrientzat. Sake hemen arazoa bientzat izan liteke. Bai, eta gero sakatzeko araina hor buruak elan asko iten dik, eta hor besua... Justo! Ez dio pelotari pasatzen utzi Gaubekak. Ibai. Imanol. Ibai pelota baztertu nahian, atzelari biak ezkerrak dira. Imanol ziok izugarrizko jokoakin, da gainera beti fronto jontan maila hundila ematen dik. Gora, asko baztertu zaio, eta azkenean palak eta ezker hormak pelota gora joan arazi dute, eta bigarrena da gorrientzat. Lau partidu irabazi dituzte lau pilotari hauek txapelketan eta bina galdu. Ibai Perezen sakea, oso aurrean arrepatuko du Estebanek eta errebotera. Bai. Ea nola moldatzen den, ezin. Oso errebotatzaile hona da Ibai, baina gaiztoa zijoan. Bai, da errebotatzailea frontoi motxian, hemen zeriburiz getzekak frontoi motx batian errebotatzia edo hemen. Orduan, leheno esan diu, Esteban golpe oso ondo zio, sorbaleko minik getzekak eta golpe hori deportiboko garaiko golpia, gorrazpiko hori, da Estebanek hor erraz atzeatzen dik, eta bai, kendu bera zio bintzat, Ibaiek eskubi hori kendu bera dik. Bestela Estebanek errebote inguruan asko sartuko zizio. Neko larri, Manol, neko larri, bigarrenare. Deportibo epatuta, lehen da biziko lau edizioak, txapelketa honetako lau edizioak, Bilboko Deportibon, errekaldeko pasealekuan jokatu zituzten. Gero, txandakatu egin dituzte Mungia eta Donostia. Imanol, Fusto, Gaubeka, Ibai, Imanol, zuzen atera la pelota, Zabalaldera, aukerakoa Gaubekarentzat, ez zuen txarra, botatzeko, baina goiko posturatik beste jokaldi bat egitea erabaki du. Esteban, Ibai,
Gaizki sartu da eta pelota kanpora, 2 eta 3, 3 eta 2. Bai. Aurre eukik horre esku pelota bat, 3. kuadruan, obiko kuadruan, da estik asmatu horre rebotian sartzen. Guztiak behar igual nahi eta jongo bala, jakin da igual Ibai oso atzian zitxola, hor erdikaldea moztea juntekela igual. Azkenean ez moztu, ez pelota rebotean jarri. Aukerakoa gelditu zaio Ibairi. Eta gero fronto jontan atzela jantzako asko zerrezo aire jogatzia, botea jogatzia, baina orduan horre Estebanek logika askokin indik pelota botarazi, baina claro, botarazi luzexu inberdek. Imanol. Larri, kanpoa. Sartzeko aukera batzuen Fusto, baina ikusi du, zabaltzen ari zela pilota, eta kontra kantxara joango zela, 4 eta 2. Lanean oraingoz Fusto eta Ibai Perez eta pilota galtzen aurkariak. Ibai Perez, erditik ateratzen ari da. Imanol, azide pixkate baju xamar, Beira egindu pilota horrek, Imanol, Ibai. Pelotare bixi xamar ikusteit, Azire izateko bintzat, azkar bizitu Gau beka. Ibai. Baina arte bildu eta bildu. Ematen saiatzen ari da Imanol. Justo gutxi, Ibai. Ez du aire zarrapatzeko aukerarik izan Estebanek. Bai, Ibai egozondo moztu itenziok Estebanei aire sartzeko hordik Imanolek. Beti gora jo, baina ez du behar bezala gozatu. Esku bezerantzun dio nola edo ala Ibai Perezek, Imanol. Estebanek hartu eta zazpiterdian pelota utzi. Beti gora orain. Hori ere bai. Ez da aukera bat du Estebanek. Erra doa, errebotera, ea nola ateratzen den. Bai, iraman goik. Bai. Eta zailak jaso ditu sextaokoak. Utz, Fusto, girugarrena urdinentzat, 3 eta 4, hasi giroa birotzen mungian. Bai. Eta Fusto soizko pelota bat utzegin digorre, horrek etxitxakan ezerre pelota horrek. Fusto ontzat, eta bai. Baina bai, Esteban hasi pixka berotzen, Ibaire hasiek, bere lan zikin horiten, ez da, hain pelotak eman da, izugarrizko lan egiten digorri baiek. Berdintzeko aukera urdinentzat. Imanol. Asko zabaldu, tanto. Ondo. Hor paetetik nahiko ikatea pixka Fusto behare, bai. Imanolek gaur nik uste diat makaltxa maraziko baino gaur beria emango itudik gabe. Tanto bat egin duzakez, falta bat ere badu. Esteban. Saiatuko dira urdinak. Ondo Esteban. Jokoz kanpo uzten, aukerakoa berriro Armintzarrak. Ondo Esteban. Ez da iritsiko, bost eta lau. Ondo Esteban. Buru asko gainek ikusten Esteban, ez teke itxututa ematen nahi, hor botara ziten nahi dek, eta bazekik hor atzela jantzako pelotak pixu askoz gehiuk itzen dik. Irutanto jarraian egin dituzte, Gau Bekak eta Imanolek munduko pilota batzarrak antolatutako halako finala ikusten ari gara binaka mungian. Ederra sakea, bai. Ondo sartu da Fusto. Zuloa betetzera Ibai Perez joan da txokora. Ondo Esteban berriro. Bipareta oso da. Dotore, izugarrizko bipareta. Erremontekin egindako ematen zuen. Bai, askarra, Oso ondo Esteban, bikain hasi finala. Hiru berdinketa izan ditugu lehen da biziko joko honetan, Bana, Bina eta Launa. Baina orain bitanto aurretek dira, lehen atzetik ibili direnak. Orain arteko sake gehienak, ezker horma ikututa ateratzen ari da Imanol.
Justo aukera gutxirekin, oso pelota zaila jaso. Oten laburra egin baitio. Ez da txarra, aukera orain Fustorentzat. Ezkerrez jarriko da. Imanol, ondo. Imanol, bai. Eguan erreza zabaltzen nahi guan pelota hori, eta eguan erreza Imanolentzat. Gaubeka. Egarra. Oso, nola aterako da pelota hori, gaizki. Dotore Imanol, Zazpita dau, ezkerka da ikaragarria. Izugarria, Zabaletik. Oker atera da. Bai. Behatzuen bezala efektua baitzera man. Zazpieta lau. Bost eta hutseko partziala lortu dute. Bai. Argintzarrak eta Bilbotarrak. Eta gaina oso ondo jogatuta, Oso ondo jogatuta Bilak. Sake gehienak ezkerra horma ikututa ere bai. Gio jatxitendek, sartzeko ere zailadik. Osta. Gaubeka, barrura orain, atzere egin behar Ibai Perezek. Naiko lan, baina eraman du. Berriro berdina. Ondo, oso ondo Esteban. Oso ondo Esteban, oso ondo. Izugarri de joatzen, izugarri. Basegi gorri bai, mineite ziokela, airea oso ondo jutendek. Hor bilen tartei de mosten, da mina ondile izagoiten Ibai. Eta era bat desero oso, Fusto oso lan zikinaz, txarra tokatzen eritzaio. Gaina oso pelot bea dekenakin, oso gutxi eidek, jokuan sartzen, etzio goituta hau. Oso ondo ari da Imanol sakatzen, ezkerro armarekin. Gaina berak aiten dik eta oso aurren galtzako Fustoi. Begira. Bai, desero oso. Efektuak inetortzen dek eta beak etzekin un jarri. Baina barroko alde intziok. Ez da erraza, Imanol egiten ari dena, lehen da biziko sakea labur gelditu zaio eta gero atera dituen guztiak oso onak ezker horma ikututa. Omozuta. Hau, txokora atera du, txaparen gainean, iritsi egin da, baina aukera guztia Fustorentzat. Ez da ondo iritsi pilotara, utzi Ibairi. Imanol, ez, kanpora. 10 eta lau eta bi aurretik ziren Fusto eta Ibai Perez. Gehien bat aurkariak egindako utxak baliatuta, baina 8 eta hutseko partziala lortu dute Gaubekak eta Imanolek, eta Fusto aldagaletara doa, iaia jokoan sartzen ez diote utzi, eta zerbait aldatu beharra ikusiko dute, bai berak eta bai Ibai Perezek, gaurko final hau irabazi alizateko, Mikel. Bai, aldatu igual, aurkariak aldatu berzeba, ze tontan bintzat ikusi dio Esteban da Imanol izugarrizko jokuakin, eta gaina bilak elkar oso ondo ulertzen, Estebanek lan oso ondo egiten, Imanol joa ondila egin, da Esteban buru askokin, ikusi dio bipaet ikusgarri hori bai, maila oso altu da dituk ematen. Eta, bueno, danak ezautze zidu bi hauek beren maila ematemadie zenolako pelotai haundi dian, ez da? Txapelketa honetan, partiduen ikusgarretasunak behetik gora egin du Mikel, aurreneko 3 jardunaldietako 6 partiduak 3 eta huts bukatu ziren. Galtzaileek set bat bera ere egin gabe, gero bai, gero orekatuagoak izan dira bigarren itzuliko partidak, eta azkenean aipatu dugu oso gutxigatik gelditu direla kanpoan, bai Nekol eta baita Brefel ere. Bai, hori argi ikusten dek, nik usteat horre bai ikusten diu pixkat frontoi onta amoldatziare kostaiteala. Frontoi motxetik urte oson frontoi motxean ibilita honet hortzia desberdintasunak ondituten dituk, eta hor partido parekatzuak eta ertetzia zira baten zaila dek. Zera, pixka kaxia azten deken pelota azkenian bildur asko sartzezako eta duda asko. Eta gero ikusi ju txableketa horrea jundana da, horre gauzak berdino jundiala eta pelota jak pixka frontoira jarri diala, eta hor emaitzak argi eta garbi irakusten dik. Ez da luzea izan, lehen da biziko jokoa, 10-4 amaitu da, ordu laurdena igaro, finala jokatzen hasi direnetik, eta lau pilotariak berriro prest bigarrenari heltzeko. Ia ze pelota mota ateatzen dien, lehen da bizikoa gorri jantza bintzat ez zaila guztau, nik netzak hori urdin jantzako pelotak edo gorri jantzako baino. Gorriek aukera dutako atera dute ba. Hasi da bigarrena, Ibai Perez. Imanol. Earki Imanol.
Eraman Ibaik. Estebanek zabaldu, ezker horma ikututa. Horrengoan pasatzen da, egindu da. Traba pixka bat egin dio Justori. Imanol. Ibaik eskubiz. Gaubekak errebotera, efektuarekin. Bai. Ez da iritsiko. Lehen da biziko tantoa urdinentzat bat eta huts. Barkamen eskatzen ziok Estebanek, Justori baino zea nahi gabeko izan dela. Horre, baetan harrapatu ziok eta... Bai, baki, bi oilarrauen artean beti hor tira birauten dek estorbuak eta hainbeste urte elkarrekin joatzen, hainbeste final. Eta baki, pike hori segatek, beti... Labur gelditu da. Oain ikusi diu, beraka normala baino gehiago indura, frontizian, Este normala... Olako beraka deitia, frontizian. Bi tanto eta bi falta egin ditu Sakez orain arte Imanolek, baina sinatuko luke lehen da biziko jokoan sakatu duen moduan sakatzeak ero ere. Hori gola zita, hola bukau, no? Lehen da bizikoan bezala. Ez du pelota bat bera ere, erasotzeko aukerarik izan errestoan, Fustok. Ibai Perezek atera du. Imanol. Gaubeka, ondo. Bai, ezkerpata ikututa eskura torri sako. Zain gelditu da Fusto, aukerakoa Gaubekarentzat. Gurutzatzen ahal egin du. Ondo Ibai. Imanol. Ondo, eguan eharra, Eskubiz, ea nola moldatzen den. Ondo. Sarea ez zuen aparte. Imanol, egur batean. Ezker utxez orain. Gaubeka, Fusto. Imanolek ezin, lehen da biziko tantoaren ondoren, bigarren egin dute Fustok eta Ibai Perezek. Bai, eso, biun xamar jundek, ez da, eramatea bezala jundek eta biun xamar jundek. Baina, bai, Fusto guantxe ikusi du, Tantontan jaketxe ikusi du, lehenoko zer guztia baino. Bai, gero Fusto batzeki finala irabazteko sartu inberduratu dira, naiz da Ibai joku maila oso honian egon, da naheken guztia, baina hemen txapela nahi behar irabazi, beak sartu berdi jokuan, da beha dakin dana joatu. Sartzeko agindu dio Imanolek Gaubekari, sake hona zen Ibaiena. Imanol, lehen batera joan da. Justo. Argentinara berriro. Imanol. Ezkerrez berak eman dio, Fustok. Hor efektuak nola mate joan Esteban ez hartzeko airez, Utz orain. Bina. Gozatzen ari da Imanol. Bai. Fronto jontan asko gozatzen dik, asko bero bezolo luzeoiek askatzeko eta lekuazeka, gozo ondo jartzen dek, ila beste atzela igusti jantzako frontoi oso gorra dek, eta beak gozatu iten dik, gozatu, Oain botela azterreat, nahi eta askotan nik uste diat, itxoin ite jola botela azterrean. Ibai. Gaubeka ezin txartu, Imanol bai, pelota bihurritu gainera. Baitakin, da botarazin, da oso ondo. Gaubeka. Ibai. Eskubiz, Esteban bera sartu da. Oso ondo. Usteko hori hobi hoban igual. Justo. Oso ondo ezkerrez atzera. Imanol. Erantzun eman dion. Bai. Eta tanto. Zuen, espero hain erantzun hona atzetik. Eta urrengoa, Justos bera gutxegin. Oso konzentratuta daude gainera biak. Bilak. Lagun mineitu bilak urte askotan, harreman pertsonal oso ona, bikaina zekatek. Eta, bueno, nik uste dat, txapela hori elkarrekin idazte daile, izugarrizko posa hartuko die. Mesire baile, nik uste dat. Kampoa? Hirugarren falta du Imanolek Sakez. Iruna markagailuan. Bigarren joko honetako hirugarren berdinketa. Baina jarraipena behar dute Fustok eta Ibai Perezek orain arte lortu ez duten jarraipena jokoan. Ibai Perez.
Ez du tantorik, ez du faltarik sakez. Gaubeka. Ibai. Imanol, behera aldegin dio. 4-3 Gorri. Garritzek gaur Imanolen utzegite hori, Justien mostea jundala guain, Lenda biziko setean, 4. arte aurretik ibili dira Fusto eta Ibai, baina gero harrapatu eta pasa egin dituzte. Zuzen joan dira 2. 10. Gaubeka eta Imanol. Fusto. Oso behetik atera du pilota hori. Aukera berriro argentinarrak. Imanol. Ondo Fusto, Fusto ere ondo aide goen, Ibai. Imanol egozen eskatu. Txokora luze. Ibai. Esteban zioen, pixkat jogutik kanpo. Nahiko egin du hor. Atzera Fustok. Imanol. Eskubiz jarriko da Fusto. Bila doa, aire zarrapatzeko asmoz. Ez da behar bezala iritsi. Eman eta eman Fusto. Lortu duen arte. Ostata baina azkenean saria jaso du. Bai, Lan hona indik Fustok, Ez te junitxuitxuan haude, errebotea. Eta bazei Imanolek igualdik 12-tik edo 11-tik harrapatze bai gairez, buruz gain pasako ikela. Hortxe fundek, 7-8 da, taka, danak igualtxo izan dituk, Azkenengo 3 gola. Imanol 6 itxon, bat pixkat onzamarra harrapatze zian, tantu gai nola bide aldatzeko, baino ezin izan duik. Eta guain Esteban ikuste du pixkat sartu ezin ikan. Ederra sakea. Bai. Begira nun jarri duen, 13, baino handik ez du entregatu. Fusto. Guain emango ziok. Ez. Fusto berriz. Esteban oraintxe sartu da, baina laguntzera. Fusto. Ezkerrez, Imanol. Aukera Esteban entzat nahi duen egiteko. Gurutzatu. Ezin Ibaik. Ondo Esteban. Paetea danak, Paetea da hor 9. kuadrua botaraztea. Lau eta 5. Eta pelotarea lehen da biziko seten oso antzekua, iratzen diat, Bi pilotak, Gorriek aukeratakoak izan dira. Aurreneko azozketak hala erabaki duelako eta bigarrena lehen da biziko seta galtzen duenak ateratzen duelako. Berdinketaren bila Imanol, orain pixkatxo bat ikaratuko zen agian sakearekin. 3 falta egin baititu. Esteban entza pelota ona. Ondo Esteban, ondo Ibai. Berriz ere defentsa ona erakutsiz. Sestaokoa, Imanol. Kanpora joango da hori. Ez zuen ezker paretarik hartzerik nahi, baina harrapatu eta pelota kanpora. Arriskua, ezkerran arriskua ide, hor astintza juten badaiz. Ezker pata ikutu ezkeok, zabalea. Baina denboa bazin, bezua luzatu dik eta bazin denboa astintzeko pelota. Lehen da biziko setean 4 tanto eginda gelditu dira Fusto eta Ibai Perez. 6 egin dituzte orain bigarrenean. Ibai. Azkartzet horreko hori, Bost eta 6. Mostu edek Imanol, Munduko pilota batzarrak antolatutako binakako pala finala ikusten ari gara zuzenean Mungiako udal pilotalekuan. 10. edizioa da hau. Lehen da bizikoa Bilboko Deportibon 2007an antolatu zuten. Urkia eta Imanol izan ziren irabazleak finalean Gaubeka eta Belila gaindituta.
Esteban Gaubeka, ederki jarri pelota. Ondo Ibai, ez. Zeina. Makina pelota idezartzen hor, zuluan, Esteban, makina. Hor Fustok ezin dio lagundu inola ere. Eta lana pilatu egiten zaio Sestaoko atzelari finari. Laugarren berdinketa dugu, bigarren jokoan. Imanol Ibañez. Sake zuzen xamarra. Justo sartu. Ibai, bipareta. Iritsi eginda Esteban. Eta gaizto jarri, oso gaizto. Eraman. Ibaik. Ederra, Esteban. Antzekua, oso antzekua, bai. Imanol. Justo pasadu. Eutsi, Ibaik, hirugarren pilotaka da jarraian. Orain bai sartuko da Argentinarra. Baina nola sartu. Eta nundi nora etorriko zeia jakin gabe. Imanol, ederra ezkerkada. Bai. Esteban. Imanol. Neiko indik honeke, bai. Imanol. Nekatzen hasita atera de pilotariak, Ondo Pablo. Ibai. Ibiste dekori. Imanol, bete xamarra dagoela iruditu zaigu. Justoren piloteka da gaiztoa, tanto. 7 eta 6. Asko balio zuen tanto. Bai. Gorra izan de tantua, gorra. Justo bera ere, asko sartu da jokoan, eta arnasa hartzeko etzaio gaizki etorriko, tanto abokatu eta hurrengoa, hartzeko tarte hau. Askoz borrokatuagoa, bigarren jokoa, lehen da bizikoa baino. Ibai katera du. Gaubeka. Ibai aurrean geldituko da. Ederki, goxo, bipareta. Zazpina. Bi alegin egin ditu eta bietan bete-betean asmatu. Konfiantza stopezio Esteban, momentu oso larri jauan, hor erreza maten dik, baina hor zaila, momentu hoitan hor asko zerrezo dek errebotea zaiatzia, edo pelota gaina makal zetorrek, pentsatzeko igual denboa gehiago egire bai, eta hor ikusten dek Esteban, bai jokuz da bai konfiantza stope da hola. Jokora, atera du orain Imanole, Gaubeka, justo txikitzera joan da. Hori Imanole nabauan hori igual hobe, Hau gora. 8 eta 7. Guantxe edek esaten, Imanole nahuala, eta hau beha iguale bai, baina aurreko bat hor bote sartu dan hori. Hor eskubiz, Imanolek ezkarrez, baina hobea zuen. Bai, gaina horre bestia duztu Imanolek eskatu ere indionikan. Baina aurreko beste bat hor. 8 eta 7, Fusto eta Ibai Perez aurretik. Bai, markagailu hola eta holako final berdindu bat, zer detalle txiki bat edo tanto bat oso garantzitu batek. Zuzen atera da. Arrasakia. Fusto. Kampora. Opari ja, opari latza. Duztu dian naita jundala zabaltzea, hori esango nian, naita jundala, baina... Hala ere pelotara behar bezala joateko eta jartzeko arazo handiekin dabil Fusto. Bai. Puntoi berezia dalako eta Imanolek emaniteziok eta beti okerra, pelota beti okerra zetorrek. Ez tekai bat eroso joatzen nahi, Fusto zeba behitu gauen, Nazo suerte izan dut, Fustok sakea gaiztoa zen, ez txalorik jotzeko esaten ari da jendeari. Pablo Hernán, Fusto, suertez egindako tantoa izan dela. Bai. Bat behar dute neurketa berdintzeko Argentinarrak eta Sestaoko atzelariak. Bita. Ozta iritsi da. Niko indik Esteban egorre. Aztertu egin zaio Fustori. Pasatzen nahi da. Bai.
Imanol zain gelitu da, une egokia ikusi arte. Villa Esteban. Ibai. Hau ere jaso du. Ezkerrez Imanol. Justo. Ondo. Pelota oso ondo Esteban. Egon eharrata. Ies egin dio. Kanpora joan da eta azken tantoak erabakiko du bigarren jokoa. 9 baitaude. Bai, Ibaiek ebazekiko hori baino zailo eskubi sartzen, baino tentzilua zioak ikusten dek, da presiluak ebaki golak utzegite, normalak ez zituken utzegitiak inarazten dixik hori normala dek. Asko balio du hurrengo tantoak. Gorrientzat erabaki garria izan liteke. Bita jungo ebrez. Imanolen sakea. Bai, ondo eraman du Ibai. Bai, oso ondo. Estebanek errebote ingurura. Ondo Ibai. Beste aukera bat Gaubekarentzat, hau ere gaizto, oso gaizto. Eraman, oso pelota zailatzen. Azken unen arte ez genekien, zene jotzuko zuen pelota. Gero eta aukera garbiagoak Gaubekarentzat agintzen segitzeko. Ez du arriskatu gorengoan. Gaubeka. Ibai. Imanolen lehen da biziko pilotaka da, tanto honetan. Ona, ederki Ibai eskubiz. Oso ondo Ibai. Tensio handia, tanto honetan. Pelotaka da Imanol. Eraman Ibai. Beste bat eman beharko dio. Bilbotarrak. Justo sartuko da, ez da txarra. Imanolek eman. Doktore. Esteban, zer egingo du. Barrura egindu. Ibai Perez. Gaubeka. Bote handia, sartu Ibai Perezek. Haze tantua. Zuzen joan da txokoan. Ez du jasoko eta bigarren puntua lortu dute Gaubeka. Haze tantua. Final erdia da. Doktore. Final erdia baino gehiago. Hoi jokatzia, danak. Laurak. Bai. Bueno, oso erabaki gorrak. Oso. Justo berriro aldageletan sartuko da, 2 minutu ditu, set batetik bestera bitartean prestatzeko, haze tensioa, haze pelotaka da, onak, zailak. Zenbat gane asko, osea asko. Da Ibaiek eutzi ziok, baina zenbat jaso esik, 10. Eta Esteban geota aurreo, eta Imanol sartu degor, Imanol da eman, da bestiak eman, zugarri izan dudek, Partidako tantorik onena, tensio gehien zeukan tanto izan da, hain zuzen ere, bederatzina zeudela, bigarren seta erabaki duena. 10-4 nagusitu dira lehen da bizikoan Gaubeka eta Imanol, eta bigarrena tanto batez 10-9 irabazi dute, eta hemen ez dago jakiterik zer gertalitekeen, baina kolpe handia izango dela bai Fusto eta Ibai Perezentzat, lehen helmuga urruti xamar ikusten baldin bazuten, orain oso urruti ikusiko ditek, Mikel. Bai, eta, bueno, markagailu ebeiratuta gauza bat, eta gero jokua ikusita ze joku egin ikusten bai Esteban da bai Imanol. Baina, bueno, behaiek izugarrizko pelota jaituk eta kapasa jaituk buelta mateko. Baina, gaur mateik genez urdinak oso indartzu etorrituk eta zaila ikusten dek. Zaila ikusten dek hemen buelta etortzia, baina, bueno, guenik asko faltadek. Asko faltadek, set bat irazi berdek. Ze bat irazi eta dan aldatzen de berriz, Ez pentsa, bat irabaztian ikuadek dan aldatzeko. Baina, bueno, bintzat ikuskizune harra egeitu ikusten da gozatzen egeitu. Esteban Gaubekak lortu ditu zenbakirik onenak, lehen da biziko fasea amaitu ondoren 14 joko irabazi zituen eta 8 egin zizkioten berari. Justok ere 14 egin, baina 12 egin zizkioten eta atzelarietan 14 eta 8 Imanolen zenbakiak eta Ibai Perezek 16 egin eta 9 hartu. 100 punturekin amaitu zuen Estebanek, Justok 380, Nekolek 320 eta Landetak 100. Eta atzelarietan berriz, Imanolek 100, Ibai Perezek 380, Brefelek 340 eta Gordonek 100. Pelota aukeratzen ari dira Fusto eta Ibai Perezen.
horren kejarik ez dute izango, orain arteko set guztietan, pelota beraiek hautatutakoa izan baita. Horaitzei gezio, behar jarri pelota, jokuan. Eta aukeratu ere, bikotek aukeratu zituzten, joan den aste artean hemen bertan Mungiako udal pilotalekuan. Lehen da bizi entrenamentu saio gogorra egin zuten eta ondoren 6 pilota aukeratu 3 bikote bakoitzak. Nik uste dira beste pelota mota datego hila. Horrengo bizetetako pelotak nik uste dira oso antzekuak izan ditu. Nik uste dira Fustok aldatu indula pelota. Igual urdinen bat hola aldatuko zian. Ez di girugaren pelota berdin bat dateako. Bai, Imanole intzun ziot, behaien pelota badek. Bai. Hor pixka Fusto ezaututa, barintxekian aldatu nahiko zian finala, eta behaien hirugarren pelota batetzian nahiko batea. Ia urdinean pelota desberdintasunik anantzemate egin. Bi eta huts aurretik dira, Gaubeka eta Imanol binekako finala da hau. Hirugarrena egin behar dute, garaipena ziurtatu nahi izan ezkero. Fustok eta Ibaik zereginik izan dezaten, lehen da bizi urrengoa irabazi behar dute. Imanolek erantzun, Gaubeka zabalean da. Ondo. Gehiago kostatzen da Bai. Zeru izik ez dik, lehenako pelotakin. Ondo Ibai. Baita Gaubeka ere. Nik uste dira pelota Fustontzako aproposo dekela, baina bueno, nire ustez, bintzat. Gora, bai. Aurreneko tantua gorri. Eta urdinak pelota bisileak nik uste dira min gehiago ingo ziote Fusto behai, beste pelotakin honekin baina. Sinistu beharra daukate Fustok eta Ibai Perezek irabaz dezaketela finala. Baina poliki, joan beharra daukate lehen da bizik, hau irabazi behar dute. 10 tanto eginda. Bai. Buruz buruko txapelduna, Ibai Perez. Eko larri zen aurreko sakean, orain hobeto atera du. Ezin Fustok eta ez eta Ibai Perezek ere. Bai, hor eskerpaetian zehoz ikutu dik, Bai. Gaine, torrizako, ziero. Hortxe ikusiko dugu, emateko prestegoenean. Bai, ziero moitu erizan di gorputza, eta burua, ez dela gainean, zin hori. Imanol. Justo ederki sartu da, oso pelotaka da ona jodu. Bai. Arain arte joduen onena egian. Bai, horri Imanol, ibilio pixkate bakalantxea. Bi eta bat. Ibairen sakearen zain, Esteban Gaubeka aurrean. Justo Gaubeka. Garra, Esteban. Ondo Ibai. Beheraki, 3 eta bat. Goitik nahi izan du pilota hori, baina gehiagi jetxi. Eta 3 eta bat, aurretik dira Fusto eta Ibai. Ibaik min handiagoa egiten du, kontoi laburrean sakearekin. Bai, du, baina gaur gutxenez. Faltarik egiten nari eta tarteka. Ondo Imanol, erantzuna Imanolek. Onak atera ditu. Imanol. Ondo Imanol. Justo. Beti gora Imanolek. Justo. Suerte egindakoa. Bai. Hotza entzun behar zerik ez dago. Ez duela ondo enpalatu jakiteko.
2-3. Imanol Ibañezek aterako du. 3 aldiz lortu du txapelketa. 4. aldiz lortu nahi luke Binakako tituloa. Gora egin du pilotak. Este geharra, baina oso ondo Ibai. Eskubiz. Ondo Ibai. Oso zaila guan hori, Imanol. Berriz ere bai, Fusto botera. Imanol. Hortxe du argentinarrak. Imanol. Fusto. Gaubeka. Imanol. Jauzi eginda. Eraman behar izan du Fustok. Eskubiz Imanol, ondo. Sartu berarik. Ondo Esteban. Tokita jundek, Fusto. Tanto guztia Fusto jokatzen ari da, orain sartu behar izan du Ibai Perezek, beste bat. Gaubekari espero zuen tokira joan pelota. Bila jundek hau, Axerioa ezela jundek hau aurrea. Ondo Ibai. Txokoa moztu. Beste aukera bat izango beste banek. Ez. Pelota zaila askoak eraman ditu Ibai Perezek. Ondo Ibai. Hortxe du Fustok. Nikola Ribilikoek. Ondo. Bote ingo dio Imanoli. Ondo Imanol. Haze tantua, Haze tantua. Esteban. Fustok gehiago izabaldu du. Kanpora Iruna. Gogorra izan da. Bai, da nekatzen hasi dituk hauek, Laurake. Normala dek, Partio latza ditu joatzen, Palai behiratzeko, Ziok? Ez du ezeren okerrek ikusi Armintzarrak eta berarekin segitzea erabaki du. 40 minutu pasatxo, finala jokatzen hasi direnetik. Eta hemen pilotakada bakoitza desgaztea eskatzen du. Eta nekea pilatzen hasten da. Imanol. Gaubekak ezin. Eskotan gertatzen zaie aurrelariei. Uste duten tokira ez la pelota. Ez da txarra hori Esteban. Hoen dik hor ez da. Imanol. Gaubeka. Ibai. Gutxigatik sartu da frontisean, eskatu arren Gaubekak eman dio. Berriz ere bai. Oraingoa Zabalera, falta. Bai. Epaileek aldi berean jaso dute besoa 4-3. Egur hotzaren entzun dio hemendikan, Bai, hor aurreko pelota bate onde gorri Esteban oso gaizki sartu de gor. Segiat Imanol eskatu jo, ni ustea eskatuko zitxola, zigor bertan zitxon, da Esteban entzako pelota oso txarra, da Imanol entzako astintzeko pelota guan. Bai. Ibai Perezek epaileari lokarria lotzeko eskatu dio. Eta berriro kantxan da, sestaokoa. Izan ere, eskuak itxaskiz beteak izaten dituzte. Bai, uste, lantegi gara izan dut hori. Laguntza eskatu behar. Bai. Ibairen sakea. Gora gaindik. Izango da? Bai, oso gora indik, Esteban bertan zitxon igute behare lasai jundek, eta azkenengo momentuan normala baino gehiago gora gaindik. Bigarren setean ere, 5-3 aurretik izan dira Fusto eta Ibai. Gero ez dute puntua ateratzerik izan. Baina hau beste kontu bat izan leiteke. Gaubeka, Ibai. Fusto. Bizi. Berriz ere bai. Argentinarrak non eban bukatu egin nahi, oraingoz ez du lortu.
Zabaldu egin zaio pilota, gurutzatu, ondo Esteban. Bien tartean jarri, tanto. Ondo, Esteban, Errebes horrekin, zelan diten diken, Pilota txarra asko eraman eta gero enpale oso fina dik Errebes ez bai, eta kontuatu orduko buruz gain pasatzen dik. Oso, naizan da pelotaka da hori. 4-5. Hirugarren jokoan gaude. 3 aski izango dira urdinek irabazizkero, baina bestela 4-5 jokatu beharko dituzte. Egarradek. Oso ondo justo. Egarra pelotaka da. Justok eta Ibai Perezek 6, Gaubekak eta Imanolek 4. Ibai. Bita berriz. Ondo sartu da Esteban. Ondo Esteban. Ondo Ibai. Ederki Imanol. Hori gaiztoagoa izango da, aukera guztia Fustorentzat nahi duena egiteko. Errebotera bialtza izango zen bere asmoa, baina ez du lortu. Lehen baino pelota hobea Imanolentzat. Ibai. Imanol. Kanpora. Biztarra gigor, Estela ere emateko txarra zen. Bai. Eta zalantza horretan badezpa ere uste erabaki. Ibai ere partido ona egiten bai. Partido txarrik ez dek, inor joatzen, baina Urdinak oso ona, hori pasatzen dek. Txarrik ez dek, inor joatzen, baina Urdinak oso ona. Imanol. Aia, utze egite danak, forzautako utze. Kanpora. Utzein diu ba. 7-5. Hiru tanto egin behar dituzte gorriek. Final hori luzapena ematearren. Ibai. Uts, errestoan Imanolek. Pelota, justoren ondoan pasada, azkar. Eguan, urruti hori. Aukera onna daukate, markagailua estutzeko Fustok eta Ibai Perezek. Esteban sartuko da. Ondo Fusto. Sartzera orain Imanol, ematera Fusto, ondo, pelota txarra zen. Fustore puntotxo bakora indik, Ondo Imanol. Ibai bildu, eskubiz. Hortxe du argentinarrak. Ederki atzeratutakoa. Ondo. Oso pelota zaila, baina goiko txapara, 9-5, Fusto eta Ibai Perez aurretik. Hau bai ezin dutela altzarri galdu, Mikel. Ez dik ematen mintzat. Zetontan mintzat Fusto goraka indik Ibaiek pixkate bai, da Urdina pixka beraka, eta ikusi dio nola aldatu dan, ez da, dana. Eta pelotake, nik uste jat, zerezan handila. Fusto askoz gehiago aide sartzen, Imanolek min gutxi jutezio, barkatu, Fustoi, eta pelota honekin gorriak hobeto. Gaubeka, 6. 6-9. Ezker Ormarekin aserre. Bai. Egia esan aurrelari entzat gaur. Zaila dirudi mungiakoak. Bai. Imanol. Egarra, luzia, ondo Ibai, gora. 7-9. Etzen oso urruti, 7ko marra.
Bai, larri guan. Ikutu izan balu, lehen beriziko puntua irabazteko aukera gorrientzat, baina ona izan da eta gero Ibaik ezin jaso. 7 eta 9. Bera egin dio, oso pelota txarra zen Fustorentzat sartzeko. Imanol. Barruan. Bai. Txapa. Suerterik ez du izan, Goitibera inmatera joan baita Argentinarra. Bai, eta hemen zetoztik hauek, hemen zetoztik. Sartu berazin, bestela botiakin, zarea edo, bintzat Ibaientzako oso txarra gatuko guan. Hona izan ezkeo tanto guan, Txapa gainen izan ezkeo tanto guan. Imanol esakea. Justo. Antziegau. Imanol. Gaubeka. Justo. Pelota jetxiz. Imanol. Ordipa. Eskura Justori. Bai, Zikasmau. Aurrelari gorria eta atzelari urdina. Ari dira tantoan parte hartzen. Gaubeka sartu da. Justo. Otelaster kanpora. Bi eta bat. Seta, jokoa, gorrientzat, 10-8. Nik uste diat Esteban ekor du daukidik. Otelasterrian. Bai, du daukik eta behan dutxo sartu dek. Behan dutxo bildurrez jundek eta horra segundu hori utuzio pelota altura gehitxo hartu dik eta horregatik etorri gutze egitean ikuste diat. Konfiantza injun bauan hor du daukidik. Bai. Baina bueno, final gehiago bintzat eta gorriak ikusi du gorak aindiela bilak, Bilak gorak aindie eta hemen guaini finala dola guainik. Zalantzarik ez, 2 eta utxekoarekin gartu ikusi izango zuten Gaubekak eta Imanolek. Baina ez dute galdutzat eman partida Fustok eta Ibai Perezek. Irauli egin dute markagailuaren zatitxo bat eta orain berdintzeko aukera daukate. Horretarako beste 10 tanto egin behar, berehala hasiko den 4. setean. Ni Imanol izan ezkeo itxutxuan gorrian pelotateko nian. 3. Hala uste dial izan dala. Bai, kolorea eta ikusita. Bai. Horiskak dira. Bai. Gorriek aukera dutako. Eta bisixu ikuste ditu. Bote gehiago pelota ditu gauek. Horretik garritze zaiak Fusto nola eta ditu pelota hauek. Dute da aukerak eta gunian ez ziela asmatu. Pablo Hernán Fusto. Oso arraro, dute zaia Fusto pelota mota hau ateatzia. Aldageletan izan da Argentinarra, baina itzuli da. Etxasteko produktu horretako pixka bat eman dio palari. Prueba egin. Eta berehala 4. jokatzen hasteko izango dira 4 protagonistak. Txapelketa honetako 2 aurrelari onenak eta 2 atzelari onenak. Sistema berezia izan da azken 3 urteetan munduko pilota batzarrak hautatu duena eta emaitzak ikusita halaxe jarraituko dute datozen urteetan ere. Imanolek aukeratutako pilotarekin ekingo diote 4. jokoari. Oso arroa sakea, oso kanpora. Hortxe asko, zabalea jundituken asko horre egurran baina hor ikusten deken iluntxi hortan, joi, iladanak, iladanak. Laupagoz ikusi xiu eta danak hortxe, ilun hortan, joi. 4 falta egin ditu sakez Imanolek. Hoene Fusto bizta latza eukidik, hor sartzeko pelotare guan txarra. Hau labur. Motz. Bi falta jarraian. Lehen da bizikoa Imanolek, 2. Ibai Perezek. Ibaik 2 tanto egin ditu eta hauxe lehen da biziko falta. Imanolek 3 tanto eta 4 falta.
Tanto Fustok. 2-1. Nahi gabe egindako, bipareta izan da. Baina denek balio dute. Esteban abitu bestekin, Nola edo ala frontisen jartzera joan da Justo. Eta suerte izan du. Ibairen sakea. Gaubeka. Ondo Esteban. Erdi utxe eginda. Bai. Eta behera. Arritzekua, Ibai, egola gultzekita ditia. Haze, hasiera eman dioten. Bai, eskaxa, lau tanto hau egintzat, Egindakorik ez du orain arte. Bigarren seta eta hirugarrena oso onak izan dira. Ea, laugarrenarekin ere gozatzen dugun. Imanol. Justo. Gaubeka. Bipareta Ibai, karrapatuko du Estebanek. Baina. Kampuan ez itxon. Beste bat. Ondo Ibai. Makina bat, pelota zail, eraman du gaur ere Ibai Perezek. Utsegin urrengoa Imanolek iruetari. Bai. Hor suerte zibili dira, bi bikoteak, zabal inguru horretara ies egindako pilotekin. Biak sartu dira azkenean, baina Imanolen moztutako hau ez. Imanol. Bai. Laugarren seta. Bai. 6 tanto eta 6ak galdutakoak. Bai. Oso arrarua, hola behin ja jokoan sartuta, gaina danak maila oso ondile eman da, set bat azita olako atzela ja, gaitu gehien bat, ez da, Imanola, Ibai, gaitu utze egiten, baina ez erreztakaen pelota garbilak, ditu kaleiten. Imanol, behera egin du pilotak eta tanto. Berak aire egiten, oantxe. Hola, ziezakatzen horren, bipaetak eta moztu itendik, eta orduan Fustontzako oso zaila de gaire harrapatzia. Hora azkenian metro, frontoi luzeko arazo oitako bat oidek, metro asko azkak kubritzeko, eta horren zabalalde motxa harrapatzia Fustontzako azkar atea berdek, eta illa eskerpa eta jo baino lehen. Bestela ez diden boik ematen. Imanol, utz. Bai. Laugarren berdinketa. Laugarren setean. Bai, ze arraro daideken, Juten seta hau. Oso arrarua. Bai, hor Estebanek eta Fusto guain lan pixkat lan psikologikoare basek, bi... Tanto. Mugan zen, eskerpareta edo frontisa non joko pilotak azkenean bien ertzorretan. Bai, bilak geldik atutu. Baina guain burua lan asko iten dik, guain de momentua laundu eta goraka ekartzeko pixkat. Ikusten dik Imanol pixkat momentu txarra pasatzen edala. Nekia iguale bai, da dana. Justo, ez da ondo jotako pilotaka da izan, baina korrika saio luze egin behar izan du Imanolek iristeko. Eutxi, tanto. Bai. 6 eta 4. Azken hirurak horriek egindakoak izan dira. Bai horre intentzio guztiak egin jatxik bai oso ondo, Bai. Ibairen sakea. Gaubeka. Ez da ondo jarri. Ibai. Imanolek berdik zartateko ato earki eman da, pixkat duda horiek eta kentzeko gainetik. Ibai. Imanol. Ondo. Bai, hori ongo ziok. Tanto.
Azten ekiare badala, Imanolek arpegilean ja, paliza zanakikila ikusten dekor. Horrentxe ordu bete, hasi direla. Ematen ondek eta horrek nekiera ematen dik, Frontoi motxian, eskumuturakin asko joatzen dek eramatea getxiten, baina frontoi luzian defentzan azkenian askoz pixu gehioko pelota etortzen dek eta esfortzu askoz gehiago eskatzen dik pelotak. Pelota txarra utzi dio. Bai. Lagundu behar dio, lehen aipatu da Mikel. Lehen ere metro asko ibili behar izan du, eta orain ere bai. Bai, suertez. Baina Esteban epizka hartu berdik erantzun gizuna hor, zeba pelota asko aidek Imanolei aurrera ekartzen. Igual beak inberdi pixal pausotxo bat atzeo. Epizka gehiago laundu. Bosgarren berdinketa, laugarren set honetan. Imanolek aterako du. Justo. Gaubeka. Ezkerrez Argentinarra. Batez zigen hor, justo. Arnitzarak eskubiz. Eskatu egin dio Imanolek. Zazpi eta 6. Bai. Bai, Imanolek, baina Estebanek zian erreza, Aurretik, Fusto eta Ibai Perez. Berdinketaren bila. 2-1 aurretik dituzte aurkariak markagailu orokorrean. Imanol. Imanol ona. Ondo Ibai, txarra jarri. Ondo sartu da Gaubeka. Imanol. Ibai. Zio bezarrein hor Estebaneke. Oso pelota zaila, Imanolek. Justo. Gaubekak aurrean utzi, Argentinarra laugarren kuadroan, ez dio etekinik atera. Ondo Imanol guain. Ez da txarra. Ondo Fusto nola jatxian, Imanol. Hau. Eutxi Ibai, Gaubeka, bote handia egin dio. Justo. Ederra da. Tanto, 8 eta 6. Bai, urdinan artian duda ikusteitu bain, batzuk goraka eta ez diatzuk beraka. Bai jokuz, bai buruz, Bi tanto behar dituzte Fustok eta Ibai Perezek, partida berdintzeko. Ibai. Gaubeka, Fusto. Imanol. Ez du enpalatu. Fustok bai, baina gora. Bai. Gorako txapa ikutu duela adirazi du Luis Prieto aurreko epaileak. Jendeak ere garbi ikusi izango du. Bai, eskatu indik. Justo beak. Luis Prieto eta Ager Perez dira gaur hemen epaile lanetan ari diren biak. Eskarmentu handia daukate gisa honetako partidetan. Ondo jotako pelotaka da izan da, eskapada harrapatu du, baina, bai, doiko... Bai, ala maten du, bai. Berdintzeko aukera, orain urdinek izango dute. Justo, airez ondo sartu da, Gaubeka, Justo. Ondo, azkar etorriek hori, ondo hiliek Esteban hor. Ibai, barrura berriro, antxe zegoen Imanol zain. Egarra, Imanol. Gaubeka. Justo. Ezin. Bederatzi eta 7 tanto bat behar dute gorriek. Azken setera iritsi gaitezen. Bai. Sandino, leno.
Batzu egizako epizkat Esteban Eguaine, Dios, hor metro bat aurresio. Intzio pelota bote. Txaloak Ibai Perez entzat. Emozioa nahi dute Mungian bildutako pilotazalek. Imanol. Gaubeka. Justok ezkerrez. Aurrean gelditu da pilota. Iritsi egin da Gaubeka. Justo. Imanolek eutxi. Bote ingo dio Justori eta utzi Ibai Perez entzat. Gaubeka. Ederra doa. Tanto. 8 eta 9. Azte emozioa. Azte estutasunak. Bai. Gauza larrizioak hemen, Borgarrengo zetea jutu gaitu, hemen jendia etzegiat. Oxigenu eraban berden, no? Zeo zein berko ju. Niko larri ikuste xia danake. Imanolen sakea. Bita berriz. Oso ondo sartu da Fusto. Ondo Imanol, ondo. Sartu egin beharko du Fustok. Gaubekarentzat aukera. Bote egin araziz. Ondo Ibai, oso ondo. Oso partidu hona egiten ari da Ibai. Bai. Da gorak etorri gaure, Bote egingo dio. Eraman. Oso zaila, bai. Orain eskubiz Estebanek. Agintzen ari dira gorriak. Ea tantoa, beraientzat. 10 eta 8. Edo, bederatzina. Ez, amarra 8. Kexak aritzela iruditu zaigu Justo. Epailen erabakile batekin, baina bere burua animatzen ari zen. Bai, hor launen bat egiko ikor, animatzen ari duan. 10 eta 8 irabazi dituzte azken bisetak Justok eta Ibai Perezek. Eta berdindu egin dute aurrez urdinek egindako lana. Ordu bete eta 7 minutu. Finala jokatzen hasi direnetik eta auskalo zenbat lotzatuko den. Bai, bigarren gozeta, bigarren gozeta ikusita gero esan genian. Ez dik ematen, baino esan dio hor. Ze bikote zitxon parian da Fusto tartia malimao eta Ibai bezalako pelota handi batzuk geho zer gauza, espero berdi dut, ala gertatu dut, ezta? Imanol gauek ez ditu gaixiko azten hasi, baino batzuk pixka gorosio, beste batzuk pixka bero, eta gero olako lau pelota handi da benian frontoian, detalle txikiak, aiten dik partidu alde bat edo bestia jutia. Eta guain bosgaren zeta hemen ja berdintasunik etzio, hemen bateko bestiak irabazikoik. Eta merezi egitea zan bila mesile, partido zio desberdinak junde, horrengo biletan urdinak izan ditu nauzi, nik usteat nauzi mintu ondilloz, ezta? Hirugarren eta laugarren berdintasun gehiago onduek, baina gorriak irazio. Horrengo bitan, urdinak pixkat ikuskizun edo nagusitasun handixo erakutsi die, baina azkenia hemen zenbakiak eta maitzak agintzeile eta guain hartin dagoak ez tigezertako golio. Alde handia lehen da biziko setean bakarrik izan da, 10 eta 4, besteak estuak izan dira, 10 eta 9, 8 eta 10 eta 8 eta 10. Boskarrenak erabakiko du, 10garren Binakako munduko txapelketa da hau, lehen da bizikoa Urkiak eta Imanolek irabazi zuten 2007an, Justok eta Larrinagak 2008an, Gaubekak eta Beldarrainek 2009an, Ziskar bigarrenak eta Imanolek 2010an, Gaubekak eta Aierbek 2012an, 13an Justok eta Larrinagak, 14an Zubirik eta Imanolek, 15an Justok eta Ibar Garaik eta Justok eta Brefelek joan den urtean. Aurtengoa, Laister jakingo dugu nortzuek eramango duten etxera. Imanol sake ateratzeko prest, beraiek aukeratutako pilota berriarekin. Txaloak ikutlek. Egarra sakia, zeta azteko, Bostan tolortu ditu sakez Imanolek, lau falta egin ere bai.
Bilbotarraren sakea. Berdina, Horri erantzun dio Fustok. Imanol. Gaubeka. Pelota hotza dago oraindik. Bai. Gainean. Bai. Fustok atzera. Eskura, mantzio. Imanol. Oso pelota zaila, Ibai. Oso zaila. Bihurritu gainera. Eta aukera lagunari eman. Fusto. Orain bai. Ezkerrar maikutu nahi zuen, tanto egin du. Suerte pixkatekin, baina tanto. Bana. Amar tantora da hirugarren seta ere. Zesta torneoetan, batzuetan laburragoak izaten dira. Azkena jokatu behar izan ezkero, baina palaz aspaldi ez. Ibai Perezen sakea. Gara iziritsi da Gaubeka min egiteko. 10-1. Ondo Esteban. Bera joan da pelota erasotzera. Eta oso gaizto jarri dio Ibai Perezi. Imanol. Justen atea du, oraingoa. Justo. Imanol. Gaubeka. Justo, ondo zabaldu. Gaubeka. Ibai. Imanol. Gehiagik etxidu Fustok. 3-1. Gogorra da Binakako pala finala. Bai, Imanol pixka nik uste berpiztu indekela, ez da? Nik uste laugarrengoan hor berakadat eukin, nik uste fiziko izan dela, eta askotan pasatzen dekor laugarren gozeta berak etortzeiz, da geho bosgarrengan berriro gora. Ez laugarrena. Oso gaizki dotorkio pilota beti, okerra, oinetara. Asko ibili ber. Eta merituak asko honetan sakatzaileak du. 6 tanto lortu ditu sake zuzenean. Oraingoan ondo Fusto. Ondo Imanol. Gaubeka. Berriz ere bai, Armintzarra. Atzean zain Ibai Perez. Gaubeka. Motxila oso ondo Ibai. Baztertu Ibai, tanto. Bai, airea sartzeko, Airea sartzeko bioan hori. Hiru eta hutseko partziala lortu berri dute urdinek. Sakea berreskuratu du orain Ibai Perezek. Mungiako udal pilotalekuan gaude, zuzenean ari gara. Munduko pilota batzarrak antolatutako Binakako pala txapelketako finala ikusten. Bita, ez? Barua gaindik horre berriz. Fustorentzat aukera ona. Ez du aprobetxatu. Ez, eskura, mantzio, Estebanei. Ezin Ibaik. Fusto aire pixka guain, Erdiak egin dituzte. Hauek eta Imanolek. Imanol. Konfiantza zari da sakearekin azkeneko set honetan. Ez dio aukerarik eman sartzeko Fustori. Gaubeka. Ibai. Fusto. Imanol. Hau ere galdu egin du Fustok. Bai, bera etorri dek, Arritzekua, Bera etorri dek.
Bai, da pelota, zailtasun haundik etzitxakan pelota gaidek utz egiten. Alde polita lortu dute. Bai, oso polita, bosgaren gozeteako oso alde polita. Imanolen sakea. Justo. Gaubekak utzi azken unean. Antzegoen Imanol. Justo. Bila abiatu da Argentinarra, baina pelota esperoetuen tokira atera da. Bai. Justo barrura. Imanol. Erki orain Argentinarra. Luze. Ondo Imanol. Uste gore hona hobeto guan hori Fusto. Eskubiz, Fusto atxekabetuta azkeneko akatsak direla eta Otela Ester hona da. Ondo Esteban, ze pelota txarrak enduzioken Imanolei. Morrazioz jokatzen ari da Fusto. Beste bat, eman ari da. Hau ez, azkenean ezker normalen kontra lortu du zuloa aurkitzea Fustok 3-6. Jende atente, jende atente jartzen, izugarrizko ikuskizun nahi duk ematen, Zon paliz nahi duk hartzen laurak, baina ikuskizuna latza. Ibai Perezek aterako du, Fustok oso ondo jokatu du azkeneko tanto hau. Ibai. Beharradek. Larri zen. Ondo Imanol. Justo, ederki. Tanto. Bai. 4-6. Lehen tanto bat zutxegin ditu eta arantza barruan dago sartuta Argentinarrak azken biak berak egindakoak izan dira. Gorrien txanda dela ematen du orain. Ibairen sakea. Imanol. Justo. Ufatzea, Justo, etorri dek. Ondo jarritakoa. Eraman Imanolek. Ondo Imanol. Ez da txarra. Ondo Imanol. Ea Justo zer egiten duen. Barrura. Imanol. Justo. Ondo Esteban. Ondo Imanol. Ibai. Hori txarra da. Tanto. 5-6. Aurre hartu dute urdinek 6 eta baina Justo pelota horiek utxein eta gero amorrazioz beteta jokatzen ari da eta nik uste maila egin konenean azkeneko 3 tanto hauetan. Bai, guantxe idek bere honena ematen. Utzegite galanta egin da geho, guantxe idek kriston maila ematen. Eta Imanol da Estebane ondo ditu, baina Imanolek eta Estebane kriston pelota gaman dixie, baina. Bai. Ibai Perez. Erdira egin dio azkenean pilotak. Bai. Justo. Imanol. Bote egingo dio Bilbotarrari. Eguan bat errez oire, Agintari Justo. Esteban. Estigazmatu hor. Este geharra. Ibairen zain zegoen eta berak sartu behar izan du. Keinoarekin adirazi du guztia. Bai, baino. Beha, junde, geho bote handila intziok genian orduan, Ibaien eske, baino. Ez, hor Ibaiek etzekak bate erruikan. Zazpi eta 5. Hemen ez dago ezertxo ere erabakita. Tratu handia hartzen ari dira lau pilotariak. Ordu bete eta 20 minutu
finala hasi denetik. Imanol. Justo. Gaubeka, ederra da. Ibai Geraman. Zabaletik berriro. Gaubeka. Gainetik pasatzeko asmoz. Ez da iritsiko. Ez. Zortzi eta bost. Estebanen pilotakada bikaina. Bai. Oso ondo Esteban, oso ondo. Gobeta amaitzen ari da partida agian Esteban. Imanol baino. Bai, hor zuloa bota idek eta aurreko bat Ibaiek izugarri jaramandik, ezta? Baina hor atzeaka. Imanol defensan ari dekondo set honetan. Baina pixka golpia galdudik. Bai, justo eman eta eman aritu denean, pelota zaila asko eraman du Bilbotarrak. Garradek. Gaubeka. Ez da txarra. Eutsi. Ibaik. Gaubeka. Ibai. Altura eman aian. Gaubeka. Hor da Fusto. Gainean. Beti gora Estebanek ezin pasa. Eskatu Imanolek. Ondo. Pelota zaila Estebanek. Gehiegi luzatu du. Zikazmau hor, Fustok. Zikazmau. Aire Esteban. Oso pelota zaila eraman du Armintzarrak. Justo. Imanol. Goitik. Bai, nik. Justo. Hau bai. Eharra. Hace tantua. Lerra egin da lau pilotariak. Laurak xiskoinda zebestik, xiskoinda. Baina oso maila honean ala ere. Azken tantoan ere, erasoan zein defentsan, pelotakada bikaina askoak ikusi ditugu, eta hori dotore bukatu du Argentinarrak txapa gainean. 6 eta 8. Isiltasuna orain, sakea Ibei Perezek atera duenean, Justorentzat egokia oso pilota. Berriz ere moztu, luze, eraman. Imanolek. Ibai. Gaubekak eraman hori ere, zer egingo du Fustok? Bihurritu, tanto. 7 eta 8. Biparetarik ez du bota Fustok bat nahi gabe, baina aukera mordoa izan du, baina ez da ausartu. Horra ere moztu ez teke hai pelota batte altzatzen, Pelota atzerak hasi joan. Ibai Perezek sake ateratzeko eta naita moztu du Fustok. Denbora gehiago izan dezan arna sartzeko konturatu da Gaubeka eta lehen bailen eman dio Ibai Perezi pilota. Aurkaria bera baino nekatuago dagoelakoan edo. Danak nuze neko larri da bela. Berdinketaren bila Fusto eta Ibai Perez. Esteban. Ona bek. Oso ona ezterka da. Bi aurrelariak nor baino nor indartsuago. Imanol. Eramatea lortu du. Justo. Imanol. Ibai. Atzeraka Juanez. Gaubeka. Imanol. Ondo, Ibai. Hortxe du Fustok. Berdintzeko aukera paregabea. Barrura egin dio pilotak. Hala ere gaizto jarri. Beste aukera bat izango du. Tanto latza hau ere. Oire bai. Bai. Aukera Fustok. Hau ere bai ez. Zortzina. Haze tantu eraman diken Imanole guaine, Eta haze seta jokatzen ari diren azkenekoa. Mekanik egin da dauden arren. Eta Fustorik honen nik uste boskarren setean. Bai, dudik gabe. Txarruna bai, Zeita bi, ez da hortxe... Hortik aurrera azaldu da benetako Fusto. Hortxe behotuek eta
Malaletxi hortxe ateadik. Beti gora gorriak etorri dira. Baina Pitantoren faltan horrek ez du izango zerikusirik. Epaileen gana inguratu dira pilotariak. Kantxa bustita dagoela esateko eta lehor dezatela. Gaizki etorriko pilotariei. Bai, geldiune hau, ez da? Imanol mira, edaten ari da, Ibai ere bai. Aurrelariek ezin dute horrelakorik egin. Errebatutik urruti delako. Bete egin da mugiak hau dual pilotalekoa. Eta ikuskizuna maila berekoa izaten ari da. Handia. Ibairen sakea. Ona. Imanol. Kanpora. 9-8 gorriak aurretik. Eta gut, esan eta esan ari zaio, esaldi bera justo... Bai, hau, guain bukatzei olakon bat, ulertu diat. Guain bukatzei, honekin bukatzei. Azken sake aterako du Ibai Perezek, ere azkena. Galoa Garmailetan. Gaubeka. Garradek. Oso pelota zaila, Sestabarrak. Imanol. Justok, aizto, bukatu da. Justok eta Ibai Perezek irabazi dute 2-0 galtzen hasi ondoren. 10-4 lehen da bizikoa, 10-9 bigarrena, eta azken hirurak emaitza berarekin 10-8 eta ikusi duzue. Lau txapelketa irabazita zegoen Justok, ze poz handi hartu duen 5. beregatu duenean. Zutik pilota zalea, Mikel, finala handia ikusi baitugu. Bai, ala izan duen, ez da, izugarrizko finala. Izugarrizko lau pelotari, izto maila eman die, laurak lertzu eta urgatu die. Eta, bueno, izango dira, urdinantzako egungo horra izango dek. Gorriak izugarrizko posagin ikusteziu. Baina, bueno, baki, golako gunetan askotan esaten deken bezala bila mezizin irabaztia, baina, bueno, hemen behin ezin de bila irabaztia, eta, bueno, zorion du laurai, baina, bueno, nire date urdina ez diola asko balioko zorionak, eta gorriak nintzat guztaz ebestik, eta, bueno, zorionak eman behar. Berehala ekarriko dugu protagonistaren bat. Ibai Perez okereztan nago hemen atzekaldean izango da. Ura edaten, bien bitartean saribanak eta egiteko txapelak eta garaikurrak denak prestatzen ari dira. Eta ea zer dion Ibai Perezek. Bueno, Ibai, zorionak. Eskerrik asko. 2-0 galtzen hasi eta bazirudien txapela urruti xamartzegoela. Bai, nik ez nengoen oso gustora jokatzen. Pablori oso ondo ikusi diot, ez? Partido final arte, baina, bueno, nik uste du gero saketik askoz gehiago gozatu dut, eta, bueno, hortik etorri da buelta. Haze urtea, ez? Lehen da bizi banakakoa, orain binakakoa. Bai, ja, 3 txapel, 3 kampeonato urteotean, 3 txapelak, aber, laugarrena ere etxera eramaten dugu. Jendeak asko gozatu du, finala handia izan da. Bai, bueno, nik uste dut ez dut partido oso ona jokatu, ez nengoen oso partiduan metituta, baina, bueno, nik uste dut Pablo asko jolastu du, eta, bueno, nik akompainatu egin dut. Zorionak. Eskerrik asko. Ibairen hitzen ondoren, Pablorekin ere hitz egingo dugu. Ea zer dion argentinarrak. Zorionak, Pablo. Eskerrik asko. Bueno, en el quinto set has fallado 3 pelotas inusuales, pero después creo que hemos visto al mejor Justo. El cuarto set me mató. Me dejó sin aire y quería empezar a tope, pero me di cuenta que el cuerpo ya no. Necesitaba más tiempo para recuperar y lo recuperé el último tramo del quinto set. Las primeras 3 fui flojo, mal. Pero bueno, me han castigado mucho, al final he entrado mucho y mi manera de jugar es muy agresiva y al final me canso. Bueno, llevabas 4 triunfos en este torneo, pero hemos visto que el quinto te sigue haciendo alegría. Menudos botes has pegado. Creo que fue el mismo resultado del año pasado. La verdad que es un frontón que poco a poco me voy sintiendo a gusto. La verdad que me cuesta pasar del corto a este, pero mi manera de jugar no es muy ortodoxa para este frontón. Pero bueno,
le tenía fe ciega a Ibai, yo sabía que le costaba un poco la velocidad de la pelota, yo sabía que era una garantía que me iba a llevar, fue de menos a más, y cuando él mete más yo entro y al final podemos hacer más juegos, al final empezamos el partido defendiendo, así es imposible ganar. Enhorabuena. Muchas gracias. Pablo Hernán Fustoren hitzak izan dira. Ibai Perezek erantzungo zuela bazekiela esan digu. Ibai Perezek berriz bera ez dela eroso sentitu eta Pablo partida handia egin duela eta entzun duzue Argentinarrak esan duena. Laugarren setean kaneka eginda zegoela. Baina boskarrenean atera duela bere mailarik onena eta horretxek eman die garaipena berari eta Ibai Perezi. Azken 3 urtetan justo bera izan da txapelduna. 2015an Xavier Ibargareirekin irabazi zuen, iaz Brefel izan zuen atzelaria eta urten Ibai Perezekin. Eta Ibai berak ere 3. txapela du profesionaletan hasi denetik. Lehen da biziko garaipena, munduko pilota batzarrak antolatutako txapelketa honetan Urkiak eta Imanolek lortu zuten Gaubeka eta Belilaren aurka. Justo eta Larrinagak, Ziskar bigarrena eta Galani irabazi zieten hurrengo urtean. 2009an Gaubekak eta Beldarrainek, Urkia eta Lujani. Ziskarrek eta Imanolek, Justo eta Aierberi 2010an. 11an etzen txapelketarik antolatu, 12an Gaubekak eta Aierbek, Altadil eta Lujani. Justok eta Larrinagak 2013an, Gaubeka eta Aierberi. 2014an, Zubirik eta Imanolek, Justo eta Urkijori. Justok eta Ibargaraek, Gaubeka eta Ibai Perezi duela 2 urte, iaz Justok eta Prepelek, Gaubeka eta Imanoli irabazi zieten, eta aurten oso emaitza estua, markagailua irauli ondoren, txapeldunak Justo eta Ibai Perez. Hortxe dira, sariak emateko prest, Fernando Azkarate, munduko pilota batzarreko presidentea, Mikel Aierbe, Euskal Federazioko pala arduraduna, Carlos Sergio, Bizkaiko foru alduanarien izenean, Ager Izagirre, Mungiako alkatea, Markel Domínguez, Mungiako kirol zinegotzia, eta Iberdrola babeslearen izenean, Eduardo Insulza. Txapeldunak eta txapeldun ordeak ez dira aldagaletan sartu, bai baitakite sari banaketa berehala egitekoak zirela. Irabazitakoan oroitzapenak betirako izaten dira, baina kasu honetan ez dut uste Gaubekak eta Imanolek inoiz zaztuko dutenik gaurko eguna izan ere eskura zeukatela ikusiko zuten 2017ko txapela 2 eta huts aurreratu direnean 3. setean 9 eta 8 zirela ere gertu xamar ikusiko zuten titulua lortzeko aukera, baina ez da ala gertatu. 3. 10 eta 8 irabazi dute Justok eta Ibai Perezek. 4. ere berdin, eta azkenekoa 6 eta 2 atzetek izan arren gorrientzat izan da garaipena. Galo sorta ikaragarria galtzaileentzat. Zale ugari ekarri dituzte. Eta tristura partekatu egin dute ikusleek horritudietan dituzuen biekin. Ikusi besterik ez dago, zer nolako kopetilunaz, zer nolako goibel dauden, zer egin duten jakiteko partidarik ikusi gabe. Gogorra izan da benetan, gaurko eguna bientzat. Txapeldunei oraintxe egin diete dei, ia ordu terdiko finala jokatu behar izan dute, nekatuta amaitu dute, lur jota, baina merezi izan duelakoan izango dira, bai Justo eta baita Ibai Perez ere. Fernando Azkarate, munduko pilota
Batzarreko presidenteak hartu berri du Aldamiz Etxebarriaren lekukoa, eta hortxe dira. Garaikurrak eskuetan dituztela, lehiak eta irabazi berri dutenak. Baina Ikurrik nagusiena txapela izan ohi da horrelakoetan, eta oraintxe jarriko dizkiete buru gainetan munduko pilota batzarrak antolatutako 10. pala txapelketaren txapelak. Hauxe duzue podiuna, irabazleak eta txapeldun ordeak, Mungiako udal pelotadekoan festa biribilea bizi izan dugu, maila handiko partida, eta protagonistak irudietan ikusi duzuen laukotea. Besterik ez, palazaleok, datorren astelehen gauean, 3. eta 4. postuak bereiziko dituzten partida ikusteko aukera izango duzuen. Ordura arte, ondo izan! Gabon pilotazaleok, Mungiako udal pilotalekuan munduko pilota batzarrak antolatutako pala txapelketako 3. eta 4. postuak erabakiko dira neurketa honen ondoren. Bizkaitar, Landeta eta Gordon izango ditugu. Alde batetik eta bestetik, Frantziatik etorritako bi pilotari Dan Nicol eta Sylvain Breffel. Zozketa egin, eta urdinei egokituko zaie pelota aukeratzea eta lehen da biziko sakea ateratzea. Bikote hauetan desberdintasun handia izan da txapelketa honetan zehar, 6 jardunaldi jokatu dituzte eta partidarik irabazi gabe 4. postuetan bukatu dute bai aurrelariak, Anderlandetak eta baita Iker Gordon atzelariak ere, eta beste biak berriz finala jokatzeko txartela eskuratzeko zorian gelditu ziren Dan Nicol eta Sylvain Breffel, eta horri begiratuta Mikel Layerbe, favorito garbiak, frantziarrak. Gabon? Bai, Gabon, bai, ala maten dik, bueno, emaitza ikusita eta jokuare bai, bueno, gaur ematen di bizkat urdin samarra partida, baina, bueno, gaina beti esaten dio, ez da, olako partiduak behin finala ondila joatuta, zaila izaten dek tentzioa mantentzia eta bakuitzan honen amatia. Eta, bueno, gorri jaken nahiko die, bizkat txukun xamar bukau, ez da? Dilentxio Ander Landetakin honauk, eta, bueno, esan zio, Ander ondo, ezke jokuz, Ander ondo ibilidek, baina, beak esan ziren, bai, ondo eta partidik irabazi ez, arrazoidik, hortan, baina, jokuz ondo ikusi diat beha, baina, garo, ezke horra hurrian zezen asko zeuztik, eta zailadek. Urdinek ere motiboak badauzkate. Hain urrutitik etorrita motibatuta jokatzeko, eta ikuskizun ona ematen diguten 4 pilotari hauek. Ander Landeta Txeko pilotaria da, Mungiarra, zaleen aurrean zer esanik ez, duen guztia emango duela, eta Iker Gordonek ere erakutsi nahiko du, aukera eman ziotela profesionaletan jokatzeko, eta gaia baduela horretarako. Bai, Gordonek partio polita joatu isik, hemen Mungian. Baina hori, emaitza positibo falta. Nicol, esko aztertu zaio Gordoni, ipareta orain, iritsi Landeta, pelota oso hotza dago, eta bigarren tantoak horri entzat. Tanto batzu jokatu ondoren, izituko da pixkatxo bat, baina une honetan utzi ateratzen dela dago frontisetik. Bi eta utz, Landeta eta Gordon aurretik. 3 set. Irabazten dituen bikotea hartuko du 3. postua. Goiko zadera. Bueno, zugarrik zuzkerka da botadik, Arraz atera du bai pilota. Bai.
Pilotalekua ondo ezagutzen baldin badu, Ander izango da, bertan jaioa baita. Brefelen bigarren sakea, estreinakoa berak atera du, eta kanto egin ondoren, bigarrena hause. Zabaletik, Akitaniako Tolosakoa. Nekol. Berriz. Defentsa ona ezkerrez. Landetak eta huts gero Nekolek. Ba, izte, kondo hasi, Nekol. Otsailaren 24an hasi zen Binakako txapelketa. Bete eta aste bete iraundu. Gordonen sakea. Nekolek atzera. Gordon. Ies, balatik Gordoni berriro eta 4-1. Zer askorik egin gabe. Hande polita lortu dute Landetak eta Gordonek. Ikerren sakea. Brefelek ere huts. Zer da, Mikel? Bai, frantzesa hau ez da egit. No etorrian gaur, txekiat. Bai, oso zazituk, oso utzegite galantak egiten, da oso bere mailatik oso urruti. Joan den urtean, irabazi egin zuen Brefelek Fustorekin batera. Txapelketa hau eta pelotaleku honetan. Beraz ondo ezagutzen du. Eta Nekolek ere 6 partidu izan ditu. Igaskan zehar jokatzeko. Eta txapelketa honetan aukerarik gabe gelditu direnak, ordezko biak Zubiri eta Ibargarai. Kanpoan gelditu ziren biak. Eta esperoko zuten agian aukeraren bat edo beste izatean norbaitek minartu edo beste zerbaitegatik jokatu ezingo zuelako, baina etxean gelditu dira biak. Bai, zusteko gehien bat, bai, Zubiri oso ondo zitxe bilen jokuz, eta Xabier zesanik ez, banakakoan finale iritsita, baina, bueno, gero hemen norbean postuak frontoia irazi ditu. Eta hor, nik horrondek uste dira enpresan atletikan, beste urtetan, bueno, beste erabaki batzuk hartu izkie, jendia kanpoan utzita, eta horten aurrengo aldiz, bueno, aukera eman die, postua frontoian irabazteko, eta ia danantzako ez usteko izan dute, baina, bueno, merezimentu osoz. Ranking bat da, eta ranking horretan azken 2 postuetan zenduen 4 pelotariak elkartu zituzten, 4. eta 5. postuetan, gelditutako aurrelariak eta atzelariak, eta azte buru batean 2 partidutara erabaki zuten. Ondo, Ander. Nortu jokatuko zuten, azkenean, barruan sartu zirenak, Landeta eta Gordon, eta kanpoan Zubiri eta Ibargarai gelditu ziren. Lehen da biziko jokoa ikusten ari gara, Bizkaitarrak nagusi 7-1. Bai. Partidarik irabazi gabe daude. Eta hauentzat lorpen txiki garrantzitsua izango litzateke. Bai, bueno, gintzat txapelketa ondo bukatzeko aukera, eta, bueno. 8. sakez egin du Gordonek. Falta izateko ez zuen asko behar. Baina azkenean tatu izan da. Bote txikia, bote laburra egin baitu. 8-1. Nekol. Asko zabaldu zaio Brefeli. Sartzeko pelota zuen Anderrek. Brefel. Ondo bildu du, naiz eta Gordonek eskatu. Ez da iritsi. 2-8.
Partidan sartu ezinik dabiltza oraingoz Nekol. Bai, oso hotz etorritu bileak eta elkarrire oso gutxi itziten nahi dituk eta bai. Bentsa jendia frontoian zio da, bentsat jendiagatiko bitzeat eman berko. Behar maila. Nekol. Ondo, Ander, gozo aidek, Aurrean geldituko zaio Mungiarrari. Ezkerre zabaldu egin nahi. Gotela Ester. Nekol. Gordon. Ederra mandi orain. Ondo. Ez du jokaldia berak nahi bezain ondo egin, baina hala ere tante izan da. Ipareta egin nahi zuen Nekolek, lehen da bizi ezker hor maikututa, baina frontisa harrapatu du. Atzen xamurra, landetaren zan, nola edo ala bi eskuekin palari helduta. Bai, zaila izan. Behar izan du. Brefel. Nekol. Landetak ezin. Zaila guan, paetetik ertetzen, botela ezterrian. 9-8. Lehen da biziko seta galdutzat eman gabe. Konpondu nahi dute aurreko kerra urdinek. Eta hiru tanto jarraian egin dituzte. Laugarrenaren bila Silvan Brefel. Nekolek huts. Kezka horrekin abiatu da Zabalera. Sartuko zen edo ez. Utzi beharrekoa izango ote zen edo. Azkenean gaizki sartu. Bai, duda bezala juntek eta zalantzak ez dira onak izaten. Tanto bakarra behar dute Bizkaitarrek lehen da biziko puntua ateratzeko. Luzegi. Tanto bat bazuen Iker Gordonek sakez, falta bat ere bai orain. Brefelek aterako du. Aurrelaria animatu nahian dabil Tulusekoa. Oso urrutitik etorri hori da partida jokatzera. Goiko sarera, bigarren pelota du. Lehen eskarreruan eskubiz. Goiko zapaipean dagoen sarea ikutu dute. 6 eta 9, beste tanto bat egiten baldin badute. Arriskuan jarriko dute puntua. Ordon. Ondo. Bai. Landeta. Eraman du. Luzegi, Anderrek. Gora. Bai, pelota utsegin duen Brefelek. Amaitu da lehen da bizikoa. 10-6 irabazi dute Bizkaitarrek. Lehen da biziko fasean aipatu dizuegu partidarik irabazi gabe bukatu dutela. Landetak 5 set egin zituen eta 18 galdu. Iker Gordonek 4 egin eta 17 galdu. Tantoetan hala ere ez dago halako diferentziarik. 126 egin Landetak eta 180 jaso. Eta Gordonek 146 egin eta 205 jaso. Jauneko pilotariak dira biak, baina lehen aipatu dugu, esan du Mikelek zezen asko dagoela. Bai, gaur egun zaila de gora aurrian egitu Fusto eta Gaueka zebezik horre diferentzia markatzen guen dikan, ez da, horren beste urte pasata geho, guen dikan gaurik finale mundialeko finalian ikusi genian, ez da, ze maila mantzuten, da ze nolako bi pelota dituken, eta horre, Nekol horre atzetik zetorre, Zubiri behare bai, Landetare, baino, guen dikan koskatxoa dagoela. Bai, koskatxoa ziok, eta, eta horratzean, guen Ikerre debutatu dik, eta, hartzian eze maila ziopa. Imanol, Brefel bea Ibargarai, Ibai,
zela batzela, ez da? Izugarrizko maila ziok, eta orduan sartzean berri jantzako oso zaila dekor. Gora, baina zeinei pasaber dio, pa. Zeinei harrapatu ber. Laurak, beste Laurak izugarrizko pelota jaituk eta. Bigarren jokoa hastear. Beste pelota bat aukeratu dute Urdinek, hobeto jokatzen duten bigarren seta, lehen da bizikoa baino, Nekolek eta Brefelek. Oso pelota gaiztoa jaso du Landetak. Nekol. Ondo Iker. Edarra. Ezin Ikerrek, bat eta huts. Oso laburra izan da lehen da biziko jokoa. 10 minutu eskas iraundu. 10:06 nagusitu dira Landeta eta Gordon. Bigarrenean aurreneko tantoa Urdinek egin dute. Nekol pelota jartzera. Ezin Gordonek. Bigarrena. Landetak, errestoa baztertu, ez da iritsiko, bat eta bi. Ezkerra honeko mutila da, baina eutxe egin ditu. Bai. Ezkerra ikusgarria dik, oso indartzua gaine. Bibezua dixiko oso indartzua. Gordonen txakea. Brefelen erantzuna. Nekol. Ondo, Under. Nekolek atzera. Ezin Ikerrek. Pelotak da bizia edo eskubiz. Akizekoak. 3 eta bat. Brefel. Azkarka da bikaina, Landetarena. Eskubizorain jarri, tanto abokatu nahia, baina zabalean zaizuen Nekol. Txapagainekoa, tanto. Oso azkar etorri zaio Mungiarrari eta Landetak ezin pilota jaso 4 eta bat. Mikel Aierbe gaur egun Euskal Federazioko erraminta arduraduna da, Mikel. Hasi altzarete lehen da biziko urratsak egiten, lehen da biziko bilerak eta erabakiak eta bar. Bai, guantxe hasi berritan gitzabe, baina, bueno, guendikan bilera pare bat indiziu, baina, bueno, guendikan gauza asko itzeiteko, bai, hasi berritan gitzabe, eta, bueno, aber proiektua nola ze formartzen dikan. Eta lau. Palamotzeko eta paletako finalak, beste jokamolde guztiekin batera amaitu berriak dira. Euskal Herriko kluben arteko txapelketei dagokienez, Mikel, zen maila ikusi? Ondo, baina final politak izan dituan, danetik ikusi genian, buelta ondila ikusi genian Palamotzeko finaletan, bai lehen mailan da bai horrezko mailan bai. Paletadan final politak ikusi genian, bai maila bazio da lan egiteko jendi ere bazio, eta bai. 5 eta 2 aurretik doaz Urdinak. Hirugarren tantoaren bila Landeta, ez duen palatu. Brefel. Nekol. Utzi egin dio atzelariari. Landeta. Gora, Nekolek. Eskapa hartu dio, baina efektua eman diolako. Efektua eskapa hartu dio. 3 eta 5.
Zuzenago jokatzen ari dira frantziarrak, bigarren set honetan. Pixkat bintzat azituk pelotak da dotore batzu jotzen, da, bueno, pixkat txukunxio bintzat. Hori suertez lortu du Zabalean, ies egindako pilota, biltzen saiatu da Landeta, baina baino azkarrago iritsi da sare aldera. Eta nola edo ala sartu behar izan du Lanabesa. 6-3. Silvan Brefel. Eskura sakea Landetari. Ezin izan du eraman Silvanek, 4 garren tantoa bizkaitarrentzat. Bizka ritmoa falti partiduak, pelote gutxi eta ritmo bizka faltadik. Ezkarra izan da lehen da biziko seta, martxa berbera darama. Bigarrenak ere. Ordonen sakea luzegia. Bai, luzegia. Este garreza frontoio eta luzegia da ja bigarrenarik, Bai. Beti esate frontoio eta itxu-itxuan ematea junda da, kosta itende luzegitik. Efektuarekin pelota zabaldu nahi, Landetako tatu orain. 8-4. Pelotaka da gutxiko partida doa. 3. eta 4. bereizteko hau. Gordonek tanto bat egin du sakez, 2 falta. Brefelen lehen da biziko tantoa da sakez. Nekol. Aztertu. Ondo. Neko indik. Brefel. Ederra. Azte eskuinka da. Ederra. Ezin. Haiz izan dek, partidoko gauzi polita nagoen arte. Azte eskuinka da, Berehala ikusiko dugu errepikabena. Nondik nola eman dion. Azkarrez ezin izan du. Gordonek behartzen moduan jarri eta begira. Hortik indarra behar da pilota jarri bentokien jartzeko. Nekol. Frantzesa bekindarra sobrantzegatek. Zugarizko bi atleta ditu, oso ondo zaitze ditu, indarrez sobrantze bestik. Azkena falta zaien, neurketa berdintzeko. Nekolek utzi, Brefel. Aire zartuek. Landeta pala behar bezala heldu gabe zuen. Eta 10-4. Amaitu baldin bada hau. Aurreko 10-6. 10 minutu baino gutxiago iraundu honek ere. Eta gutxienez. Set bat eginda amaituko du bikote galtzaileak. Jokoan munduko pilota batzarrak antolatutako txapelketaren 3. eta 4. postua. Lehen da bizikoa, Justo eta Ibai Perezentzat, Gaubeka eta Imanolen kontrako finala irabazita. 2-0 hasi ziren irabazten Esteban eta Imanol, baina 2-1, Bina eta markagailua irauli egin zuten txapeldun berriek. Justok azken 3 urteetan lortu du palmaresean bere izena idaztea, aurrez beste 2 bazituen guztira 5. Imanolek 3 titulo, 4. oso gertu zuela uste izango zuen une batean, baina ezin irabazi eta Esteban ere 2rekin gelditu zen finala jokatu aurretik bezalaxe. Laukote honetan, ikusten arikaren honetan, torneo irabazita dagoen bakarra lehen aipatu dizuegun moduan Silvan Brefel. Garaipena lortu zuen
Urusekoak, Gaubeka eta Imanolen kontra, hemen Mungian lehen da biziko lau ekitaldiak Deportibon, Bilbon jokatu zituzten, 2012 urtean Mungian, urrengo 2 urteak Donostian, Carmelo Balda pilotalekoan, eta azken 3 urteetan berriro ona ekarri dute, eta hemen eharki zaintzen dituzte Palista Mikel. Bai, nik uste enpresak eta munduko pilota batzordeak horra asmatzen nahi ditu, hemen Mungian txapelketa izugarrizko arrakazta edukitzen dik, izugarrizko girua oten dek, eta bete-betien asmatu dira. Gora orain Landetak, aurreneko tantoa urdinentzat, eta beste pauso bat ditzateke, banakakoa ere ona ekartzea, munduko pilota batzarrak aztertu behar luke aukera hori. Bai, ala dek, ez da, bai, asko aldatuko guan, azkenengo urte guztitan Bilboko miribilan jogatu dek, eta bai, beste aukera bat izango ban bizkate handikatea honeak garri, eta bueno, jokatzeko erak eta beste pelotai batzuk ezartuko dituan hor txapelan bila, eta bai, gutxeate positibo izango ban aldaketa hori, banakakoa bizkate miribilatik moitzia. Ederra Gordonen baita Nekolina. Iker. Laster, Nekol. Landetari sartzeko. Txarrak hori. Eraman. Erraztasuna badu. Bai. Golpe horrekin Brefelek. Hankak ondo jarrita, Gero ondo heltzeziok hor besuakin. Nekol. Ondo Landeta. Ipareta egin nahi izan du, baina ikusi du Landetak hori egiteratzeko ala. Ondo, pasatako pelota, nola karriun. Aurezek gara ba. Kora, enmatera joateagatik. Bai. Kaloak ala ere Laurentzat. Bai, guantxe joatu jo bizkat hor tanto polita. Bana. Iker Gordonek aterako du. Nekol, erdi utxegin da txapagainan utzi, eta goiko txapara, Landetak. Bat eta bi. Iker Gordon da Impala enpresan debuta egin duen azken pilotaria. Aurretik debuta Ibai Perezek egin zuen, baita Nekolek ere, hau egiten dira azkeneko 3. Eta oraingoz maika honenak hortu dituena Ibai Perez. Bai, Ibai izugarrizko malian jarri dut. Nik uste inorek etziala espero horremesteko maila emate ikuste guan oso pelota ja mutila, afizional mailan ja maila emandakua, paleta larrurreio ibiltzen guan pala motzen baino, eta bueno, aldaketa pala motzetik honen aldaketa hundila balimao, zer esanik ez paleta larruzetik pala ez da. Eta mutila izugarrezko maila ematen nahi dek. Ez dio esango bestera bateko, jotzaile batek ikuste jok, eta bueno, ikusgarria, baina bere lan hori, dana barroa, bere lan hori, eta askotan nola jendia desesperatu tendiken, ikusgarria dek. Brefel. Landeta. Ez da iritsiko, Brefelen ezkerkada. 2 eta 3. Hirugarren jokoa ikusten ari gara, lehen da bizikoa 10 eta 4 Landetak eta Gordonek irabazi dute, bigarrena Nekolek eta Brefelek. Hirugarrenean tanto baten aldea baino ez dago.
Nekol. Landeta gehiagi zabaldu. Lau eta bi. Galtzen ediken pelota hiladanak gozo-gozo gotzezik. Gozo-gozo eta gehiagi. Euskal norabide aldatze badik oso enpale oso fina egintze bilek. Brefelen sakea. Atzetik aurrera joan da Gordon. Eskatu atzelariak. Nekol. Eramatea baino ez da joan. Agur xamar gelditu zaio aukerakoa Brefelentzat. Ona. Oso ondo. Handeta azkarrez. Nekolek errebotera ikutu egin du. Bai. Ikutu egin du. Argi eta garbi. Bai. Zain genden, hormarekin bat egingo ote zuen eta alaxe egin du bai. Horranderek izurezko pelota altzadik. Bai. Paetatik atea berri ja behatzik guruan olakon bat eta oso zaila guan da oso ondo altzadik. Aukerako eman dio Nekoli. Bai. Ondo, Iker. Utzi, aurrelariak, Brefel. Gordon. Ondo, Iker. Ez du gozatu Brefelek. Guane ara usteko di, baina oso ondo, Iker. Gaitxi Nekolek. Landetak utz. Bai. Arraru, ezker horrekin. Oso indar gutxirekin zetorkion eta... Gertze, ja igual paeta ikututa ez ustekon bat ointzio gor, Erdiak egin dituzte Nekolek eta Brefelek. Hirugarren set honetan. Silvan. Utz galanta orain Landetarena. Bitanto ditu sakez. Nekolek eta bietan arrastoan utz egindakoak. Egindakoak baino gehiago. Sei eta hiru. Horrengoari ezin izan dio erantzunik eman Landeketak. Orain sartu da jokoan Mungiarra. Oso atzean, Brefel. Eta zaratarik ez atera, baina falta izan da bai. Behatzi daño, torriek, Frontoi motxian, jarre botean, Geitxo, dekori. Danek pixkat horrutze egiten dik, Pixkat gehiago ikasi berdik atzela jaien zuten, kaso iten. Zein hartu, zein utzi. Piskat hor ikustezako utzeite eta ondila, azkenian jua da izugarri jadik eta gero foku puntu maila altuari oso onadik, baina gero piskat erregulitatea eta piskat partiduak irakurri eta hori faltazako. Ondo, Ander. Brefel. Gordon. Zer egiten duen Silvanek. Erki gozatzen du beti. Gurutzatu ere bai. Nekol. Kanpora. 5 eta 6. Pelotakada asko jo behar izan dituzte. Tantoa egiteko bizkaitarrek. 5 eta 6. Berdintzeko aukera izango dute. Anderrek eta Ikerrek. Hogeita 11 minutu oraintxe partida jokatzen hasi direnetik. Ondo, Iker. Suertez egindakoa. Bai, gaxi sartuta gaine, Gaxi sartuta ziero. Eskarmentu handiagoa du atzelariak, Silvan Brefelek. Bai, dudik gabe.
Frantziako selekzioan goi mailan partida asko, munduko txapelketa asko jokatutakoa. Eta hemen ere Impalarekin ja urte batzuk badara matza. Eta esperientzia pilatuta daka. Bai, oso ondo ike. Gora. 6 eta 7, hala ere, lehen gortean hemen irabazi zuenean eta garai hartan joku gehiagorekin ibili guan Breffel Oremeño. Bai, dudi gabe. Bai, jotzalia deke, bai, jotzalia dana beti arrisku hori gutze pixkat gora bera gehioko pelotaia izan denek normalian behintzat pelotari teknikua edo buena asko egiten diken pelotai bat baino. Hirugarren sakea, utxe egin du, luzegi sakatzeagatik Gordonek. Motza ez di bat egin, ez da danak luze. Landeta, Nekol bote egingo dio, Bila joan da orain akitzekoa, Gora. 9 eta 6 aurre hartu diete markagailuan Bizkaitarrek, aurreneko jokoa irabazita, baina bigarrena urdinintzat izan da, eta hirugarrena irabaztetik gertu daudela ematen du Nekol eta Breffel. Kanpora. 10 eta 6 amaitu da hirugarren jokoa. 2 eta 1 aurreratu dira Nekol eta Breffel. Eta zertzelatxoren bat edo beste ikusi dugu. Breffelen pelotaka da ura esaterako, baina gainerantzean ritmo gutxi eta txalo gutxi entzutea ez da seinalarik onena izaten. Ez pixkat giruare oztu indek girua. Eta jo azirare oso eskatxeukik, guain hobeto xo zebezti, baina azira oso eskatxeukik eta jendi ematen de pixkat oztu indala. Gero finala olako ondilik ikusten dekenian, gero nintzeat goitikan bera eroitzen de jendia da pixkat, esaten ustuta bezala gehatzea iz. Aukeratu dute pilota Landetak eta Gordonek. Saiatuko dira munduko pilota batzarrak antolatutako txapelketa honetan, sikiera azken partida irabazten. Bai, behainentzako aukera hona, gintzat etxea azkenengo zapore gozo horrekin juteko ez da, bestela gorrain gozakoe. Gaur galdu, partidik irabazi ez, da, bueno. Garaiz daude oraindik, lehendabiziko garaipena lortzeko. Hasi da laugarren seta. Nekol. Ezkerrarekin ez du askorik ikasi, daraman denbora honetan. Baina bere indargunea eskubia da. Harrekin egin behar du min. Breffel. Ondo. Bai, ondo Iker. Ondo Silvan. Errebotera. Bai, ez digaltzako hau ez. Bai. Ikusgarri, eser restazunekin altzadik engainean. Bestia. Barruan, bai. Ondo. Asebi jokaldi, Horrena Silvanek eta Jodanek. Batek erregot ikusgarria eta beste sartateko latza. Gordonek ezin izan du. Lehentxeago Breffelek egin duena egin. Labor, kalitu zaio.
Ez da laugarren kuadro parera iritsi. Pelota jo ordukoa konturatu da eta horru egin du. Brefelek. Bi saque tanto bihurtu ditu, falta bat ere badu. Gaurko datuetan, gaurko estadistiketan. Tulusekoak. Gordon. Nekol. Esti baten palatu Anderrek. Lagundu dio, Gordoni Landetak, bipareta, oso da. Egarra. Intentzio guztiz egindako jokaldia. Hortxe ikusiko dugu. Aukera hona zuen. Notore. Zazpigarren kuadrotik bipareta egin duen moduan egiteko. Bieta bat. Gora, nola. Bai. Tokita, Ez da normala. Gordon jo duen ezela jotzea. Bai. Eskotan, pentsatu izan dut hori konzentrazio falta ere izan litekeela. Bai, hor itxu-itxuan junde bintza, bat kontroli gabe. Ezkarrez Landeta. Nekol. Atzera Danek. Ondo, Iker. Zulo handia dauka. Hortxe saiatu da pelota jartzen. Zuloa zegoen. Atzera pauso. Bai. Hori lehen aipetu duk, Mikel, eta horretxe gauza bera ikusi du bertan zegoen Brefel. Eta min gehiago ziur. Atzetik aurrea betire, beha, jabi kuadra junde gatzeaka. Zain gelitu da, kanpoan joko gote zuen, baina... Azkenian joku, eta gaurko partidu ez teka adibide hon, baina hola, beha ikasi berdiko inbailan jogatzeko, beha bakarrik ez dule inorre irasiko. Beha fisonon mailan oitura txarro izitxakan, horren beste joku izitxakan, bakarrikan irazizkan partidu asko. Baina hemen bakarrik anetzio inorre iraztia, eta pentsau berdik, egin berdikela atzekoakin jokua batu. Askotan itenik atzela ja oso otzutzi, pelota gutxi egin jarri, eta atzela ja joatzei berdiken laurdenak. Barruan, aukera orain Landetaren zat. Erra, Brefelen eskuinka da. Jota egin arazi, Gordon, hortxe du Nekolek. Landeta, kanpora. 5-1. Itxaropentsu, egongo ziren lehen da biziko seta irabazi, eta txapelketako azken partida ondo bukatzeko aukera ikusita, baina bigarren eta hirugarren jokoak galdu egin dituzte. Baina esan dio, horrengo zetare guala bate normala, olako maila eskasa ematia, olako bi pelotaik, Eta laugarrena ere okertu egin zaio hasiera honetan. Ondo. Pelota zaila eraman du Nekolek. Oso askarra dek mutilea, gauza oso nahizki. Oso hankez oso askarra dek. Eta eskubide oso bizia du. Zuile ikusgarri, ja. Brefel. Ez da iritsi aurrelaria eta Brefele joko du. Landeta, barrura. Gordon. Erdi utxe egin da, pelota Nekolentzat ez da txarra. Ondo, Ander. Bidurritu du txaparen gainean eta bukatu gero Anderrek. Aurkarien mende ibili dira tantoan zehar, baina azkenean lortu dute. Egoerari buelta eman eta tantoa beraiek egitea. Oso pelota zaila hor. Sarera bidean dan Nekolek jaso duena.
Iker Gordon. Nicole. Breffel. Ies, egin dio kanpora. 3-5. Zortzi pelotarik hartu dute parte munduko pilota batzarraren binakakoan. 4 aurrelari eta 4 atzelari. Baina antza txapelketa hau amaitu eta hurrengoan pelotari gehiagok izango dute aukera, Mikel. Bai, aladek, Open Internacionala, bueno, beti afizionatu mailako jendie aukera emate ziotek, eta aurten atzekia zein etorriko ian. Baina, bueno, oso txapelketa interesgarria jutzaiak. Betire, bueno, afizionatu mailako jendiare, bueno, behan jentzako aukera oso polita dek. Piskat profesional mailako jendiekin joatzeko, eta bueno, jo enpresantzako ere dudik gabe aukera oso polita dek, jendia ikusteko, eta azkenengo debuti hiladanak izan dituk handik txapelketa joatutako jendia, eta bueno, uste danantzako interesgarria dek, txapelketa hori. Eta zenolako jokoarekin itzultzen diren Zubiri eta Xabi, Ibargarai? Bai, horiek, geldiun horiek bakiko ez dituk onak izaten, golpez da fresko etorriko dituk, asko nekatu bai biliko ditua, baina gero barra sartu behar pelota. Piskat frontoiko enkantxauta ezate iunez, piskat enkantxauta multatu behar, horrengo unetik handia jendia hemen baki, nola jendia jokon askokin bukatu dik eta behaien pare jarri behar. Azken 5 tantoak jarraian egin dituzte Landetak eta Gordonek. Opari asko egin dituzte. Tarte horretan Nikolek eta Breffelek aurre hartu diete bizkaitarrek. 6 eta 5 orain. Iker Gordon. Errebotea ikutu baino lehen sartu du eskubia Ikerrek eta gora gero Danek 7 eta 5. Partidua bukauta zitxalakoan da. Baina lehen da biziko setean egin dituzten kutsak berritzen ari dira. Bai. Ez erretzuten pilota asko bota dituzte set honetan. Batak zein besteak. Landeta, Nekol. Ander Ezkerrez. Nekol. Kanpora. Bai. Azira eskatxa eta bukaerare igual txue ditu ematen hauek. 5 eta 1 aurretik ziren frantziarrak. Baina 7 eta utzeko partziala sartu diete aurkariek. Gordon. Utzi Landetak. Iker. Ondo. Bote egingo dio. Landeta. Ona. Tanto. Bai, ondo. Ondo, Ander. 9 eta 5. Eskuan daukate bigarren puntua. Hala balitz. Oskarrenak erabakiko du. Azken tantoaren bila Iker Gordon, 4. set honetan. Nekol. Erdian gelituko da, baina hortxe da Gordon. Breffel. Zabaletik Nekol.
Under. Hortxe du. Iker Gordonek, ederra, oso ona. Eraman Brefelek. Bi gauza batera pentsatu ditu. Bai. Oso ona, Iker. Oso pelota zaila. Kanpora. 10 eta 5. 5 eta bat aurretik Urdinak, 10 eta 5 irabazi dute gorriek. Iker Gordonek meritu handiko pilota eraman du. Asko bihurritzen ari zen Zabal aldera. Botea egin baino lehen bere burua lurrera bota. Bai, dotore izan egori. Eta azkenekoan ikusiko dugu, 3. postuan nortzuk geldituko diren. Podiunean Goiko, Koskan igota, Justo eta Ibai Perez ikusi genituen. Gaubeka eta Imanol txapeldun orde. Eta bibikote hauetako bat geldituko da 3. Eta bestea 4. Gora bera handiko partida orain arte. Lehen da biziko Zeta, Landetak eta Gordonek erraz irabazi dute. 2. eta 3. aurkariek, Nekolek eta Brefelek. Eta 4. honetan, gora berak area gutu egin dira, Zetaren barruan ere, handia izan baita. Bai. Aldaketa. 9 eta utzeko partzial bat. Aspaldi ikusi gabe, noiz baino. Nina goratzen olako 9 eta utzeko partzial bat set berri batian, noski. Lau pilotariak, kantxan dira, atera dute Saskitik, Nekolek eta Brefelek nahi izan duten pilota, eta horrekin jokatuko dute set erabakigarria. Atera du Brefelek, Landeta, Nekol, errebotera Landezgak. A ber, zer egiten duen, ez uste baino gehiago bat eraio. Bai, beare geixo jundek errebote aldea, Gehiagi bilidek. Errebote atzailea aparta da Silvan Brefel. Gaxi jarri dekor. Ohituta dago, beti 26, 28ko frontoian jokatzen. Asko luzeagoa da mungiakoa, neurriak eta hartzea ez da inerraza. Baina ere asmatuko luke honek hemen errebotean. Bat eta huts, gorriak aurretik. Errebotean Landetak egindako tantoa izan da. Oskarren jokoko lehen da bizikoa. Lotaka da ona jodu hor Brefelek. Oso ondo, hor defentzan. Ezer egin gero Nekolek. Gordon. Neiko indik. Oskarra izango da botea. Bai. Hala behartzen eta. Jokaldi egiten hasi eta behera bota du Anderrek. Bana. Aukera ona zuen. Jokaldi hori menperatzen du baina. Erori egin zaio. Brefelen sake eskasa. Aukera Landetarentzat. Txokoan utzi, baina hortxe da Brefel. Ez du pasatzerik izan, baina bihurritu bai, baztertu bai, Anderrek 2 eta 1. Akizeko aurrelaria eta Toulouseko atzelaria. Espalditxo tanto gutxi eginda. Gordon. Nekol. Landeta.
Ondo, orain lekol. Oso ondo. Bai. Dina. Egotak da ederra izan da txapagaineko hori. Ezkerrez fondo defendatzen du hor. Normalen. Landeta, baina oso gaiztoa zen. Brefelen sakea. Landeta. Lander. Gordon. Berriz ere lehengo tokitik. Pelotaren bila Juanez. Errebotean jarri du gurutzatuta. Tanto. Doktore. Oso ona. Doktore. Nik uste errebotean ia denen jarri dutela pelotaren bat. Landetak bai, Gordonek ere bai, Brefelek ere bai. Eta Nekoleko kerzpanago ere bai. Bai, Laura. Baina hau ikusgarria izan da. Ikusgarria, ja, bai. Gordon. Ondo aidek, nik ikerroz ondo ikusten egin hau. Ander behare bai, gorriak oso ondo. Urdina, goitibera askokin. Atzera Nekolek. Eutsi Gordonek. Brefel. Eskatu Ikerrek. Ondo. Gora. 4-2. Txapelketa partida bat irabazita bukatu nahi dute nola Anderlandetak ala Iker Gordonek eta momentuz pausuak, urratsak egiten ari dira horretarako. Eta merezimenduak, bai. Urdinak elkarrekin nege hori oso gutxi ditu elkarrekin bat hitz egiten da. Hori este gona hori. Nekol, Gordonek txapagainean. Bai. Bigarren egin eta gero. 5-2. Zorte pitxin bat izan du. Bai, bueno. Asko esango nien pitxima baina. Alaren ertzarekin jotakoa izan da. Eta begira. Eta azkarra da, baina bigarren egin eta gero. Bai, argita garbi. Iritsi da. 5-2. Gordon. Nekol. Landetak ezin. 3-5. Bitanto jarraien egin gabe daude. Set honetan frantziarrak. Zumpan Brefel. Bizkaia pilotalekoan jokatzen duenean sakatzeko tokia aldatu egiten du. Barrutik kanpora, kanpotik barrura ibiltzen da metro bat ona, metro bat ara. Gaur ia toki beretik ari da. Bai, gauzakiakin arazo ikutzesik, Horren beste joatzen mutil batek, harritzekoa dek nola sakatzen hain traketze hiltzean. Txarra zen pelota hori Landetaren zat, aurrea egiteko denborarik ez, atzeraka ere Alferrik, eta hor bidardian zela sartu behar. 4-5. Berdintzeko aukera Nekol eta Brefelentzat. Nekol. Landeta. Imo. Tartean jarri nahi izan du pilota Brefelek. Gordon, gainean. Aire Ander, ondo zidan. Altura eman nahi. Ondo sartu da aurrelari Urdina eta tantoa berak lortu 5.
Azken seteko bigarren zatia falta da. Hiru berdinketa izan ditugu orain arte. 5 tanto egiten dituen bikoteak lortuko du hirugarren postua binakako txapelketa honetan. Kanpoa bai. Joteko zorian egon da. Brefel, baina baten utzi dio pilotari eta asmatu. Hiru tanto eta falta bat ditu sakez Brefelek. Eta azken lau tantoak jarraian. Landeta seina. Tanto bana egin dute erdira iritsi direnetik, sakea orain Iker Gordonek izango du bere baitan. Hortxe da Sopeloztarra. Landeta. Ander. No. Nekol. Ander. Zela jagorrak gehiago agindu berrik, Ezin. 7 eta 6, eskatu bai, baina indar gehiagoarekin eskatu behar da. Bai. Jakin dezala aurrelariak atzelaria aserretu egingo dela, pelota uzten ezpadio eskatutakoan. Bai, askotan Lucian behin hemen arpegi txarren bat jarri beraz, bizkat errespetua jartzeko. Bain bezala, tokitaino, sortziraino, behatziraino, etortzen. Landeta. Motxean jokatu nahi izan du, hortxe zen Brefel, gora egin dio pelotak orain Anderri. Nekol. Brefel. Miko indik. Epa. Bai. Ez da iritsi. 8 eta 6. Irabaztetik gertuago orain urdinak gorriak baino. Baina aldea txikia da. Mugiako pilotalekuan dauden palazaleak saiatu dira Gordoni bultzatzen, pelota horretara iritzedin, baina ez dute lortu. Ondo Ander. Brefel. Ondo. Atzelari urdinak. Erasoan Gordon. Orain ere ez dira ondo konpondu. Batez. Askotan, danea sartzen dek, horreare zen bat jokik. Bien tartean ondo jarritako izan da, nola nahi ere. 7 eta 8. Eta ordu bete, oraintxe bete da. Partida hasi denetik. Eskatu Gordonek. Gaizki orain azkerrez. Nekol, bederatzi garrina ez, 8. Hori sartu berik etzekak. Sartzezkeotan fundamento gehixia horrekin. Eskerrakin horre eroitako pelota bere eskerra horrekin atzian Silvan bezala batzelai batekin hori pekatu motel. Hori pekatu Setik orekatuena, azkenekoa. Galtzaileak aurrekoetan gehienez 6 tanto egin ditu, orain 8 daude. Ordon ederra, oso ona pelotaka da. Iritxingo de, bai. Landeta, errebotera doa. Bai. Efektuarekin gainera. Ondo eraman du Brefelek. Nekol. Gordon. Ondo. Gora.
Nekolek 9-8 Bizkaitarrak aurretik. Gaizki Nekol. Bi aukera izango dituzte irabazteko. Silvan gaur ez zek guzta jongo, bueltan. Izan Juaniko Azekak, 4 orduko bidaiakin. Baina erdia elkarrekin egin dutela uste diat. Bai, elkarrekin etorri aldea, bai. Bai, bila batera sartu ditu frontoia. Normalean, bakoitza bere aldetik ibiltzen duk. Baina gaur, nik uste... Ez zile, konversazioa dira eramango. Aki zen, hartuko zian... Bederatzina. Txapelketa. Emoziorik gabe hasi zen, lehen da biziko 6 partiduak 3 eta huts amaitu ziren, baina azken biak 3 eta 2 finala eta 3. eta 4. postuak bereizteko partida. Ederra da, tantoa bokatu dute eta ondo bukatu gainera Landetak eta Gordonek, orain arte irabazi ez duten partida irabazita Mikel. Bai, da Messi minduzoz. Bai. Amaitu da beraz, aurtengo binakako munduko pilota txapelketak antolatutako pala finala. Justo eta Ibai Perez izan dira aurtengo txapeldunak, bigarrenak Gaubeka eta Imanol, eta 3. amaitu berri den partida irabazita Landeta eta Gordon. Eskerrik asko Mikel, urren arte. Venga, urren arte. Zoi ere gauza bera, palazaleok, gabon pasa, urren arte.